Arratsaldeon ondo entzuten algaituzue, jendez inguraturik gaude, eta bai entzuleok hasi da Durangoko azoka lertu da estanda goizetik, eta hementxe gara, naiz irratian bigarren kafean. Eta gu landako gunera etorri gara, egun hauetan hemendik egingo baitugu saioa. Eskerrik asko antolatzaileei, txoko hau eskaintzearren, gure laborategia kostata baino eraiki dugu eta prest gaude. Iaz hementxe egon ginen, eta oso berezia izan zen. Aurten itzultzea erabaki dugu eta kultur gozaz gatoz. Zeinen ederra izan den bueltatzea. Baina zure hogetik mundua ikusi nahi du. Azten ez duzun kantu zure Espainetan kantua izan nahi du. Tanon izkutatzen zinen orain urte Ikasle goizarekin ireki ditu ateak Durangoko azokak 2 urteko etenaldiaren ostean milaka ikasle izan dira landako gunean. Guztiren 1500 ikaslerentzat tailerrak antolatu ditu azokak eta lehenengo aldiz hezitzaientzat ere eskaintza egonda. Eta noski, gu betiereko ikasleak garenez, goiz-goizetik etorri gara. Ez dakit nondik hasi hainbeste zenbaki ikusten ditut gidoian, 248 estan, 176 parte hartzaile, 689 liburu, 141 musika produktu, 46 aldizkari. Aztertu ondo 248 estan horiek, ea zerbait arraroa ikusten duzuen, odola, pozoia edo gorpuren bat agian. Izan ere, azokako nobedade hauen artean, Labankada misteriozko podcasta topatuko duzue. Atzera kontaketa hasi da estreinaldirako. Egun onda izola guztioi, Euskal Herriak atxegabeturik jarraitzen du Bart Durangoko azokan gertatutakoarekin. Joan zaitez temendik, Ez ditut kuskuseroak nahi. Aire. Izenik ez, baina... nik ez dizuet? Gerturatu zaigu jendea galdezka, baina momentuz ez dugu beste zera aipatuko, Guztia sekretua da. Baina sekretu gutxi edukiko ditu Durangoko azokaren lehen egun honetan. Badakigu adibidez, 47 musika banda entzuteko aukera izango dugula ahotsenean. Eta kontzertuak dagoeneko hasi dira. Olaia Intziartek bere lehen diska aurkeztu du, lehengo lepotikan burua. Lan intimoa, pop iluna, erreferentziaz betea. Gure txokora etorriko da Olaia Intziarte gaur, egingo dizkigun galderak erantzutera noski. Ez da bakarra izango, Euskaltzalen topaguneko kideak etorriko dira eta. Loti errena barkatu proiektuak gehiago ezagutzeko aukerare izango du Zart kolektiboko kideen lehen proiektu bateratua. Eta sortzaile gehiago, baina, zuen zaio egongo gara. Gerturatu mesedez kaixo esatera, edo kafea hartzera. Guztiz joan, nere gerdi bat esna dago, nere beste erdian, nere baitan musika dago, nere baitan. Igandera arte egongo gara hemen kulturzaleekin hitz egiteko. Durangoko giroa zuen etxetara zabaltzeko eta hemen sortzen diren abentura guztiak edo behintzat batzuk kontatzeko. Baina ez dugu gure nortasuna galdu nahi, beraz, egunerokotasuna mantentzen saiatuko gara. Adibidez, zer gertatu zen gaurko egunez, ea Durangoko azokarekin lotzea lortzen dugun? Gaurko egunez jaio zen adibidez Noam Chomsky, hizkuntzalaria, filosofoa, zientzilari kognitiboa, historialaria, gizarte kritikaria eta aktivista politikoa. 20. mendeko hizkuntzalari garrantzitsuenetako bat. Badaukat lotura. Peikiren manipulazio estrategiak diskoa erosi dezakezu azoka honetan. Sylvain Timsitek Noam Chomskyren pentsamenduan oinarrituta interneten asko edatu den 10 manipulazio moldeen zerrenda osatu zuen 2002an. Eta zerrenda hori oinarri hartuta egin zuen Peikik diskoa. Zaldunik gabeko brida hau norena da, zeri egin aurre nori eman bizkarra. Beste bat, gaurko egunez 2007an 40 urteren ostean, Nestor Basterretxea eta Fernando Larrurkertek egindako Amalur filma Durangoko azokan berriro estreinatu duzuten. Eta lotura bikoitza egin dezakegu efemeride horrekin.
Bai, izan ere gaurko euskal eskultura erakusketa antolatu dute gaurko Durangoko azokaren baitan. Durangoko Madalen Ostenkalean, bi zenbakian, 120 eskultoreren 120 obra ikusteko aukera izango duzu etartean, Nestor Basterretxea berarenak. Euskal Herriko eskulturaren egungo egoera ikusteko, jardunean dauden sortzaileak eta gaur egun egiten duten obra ezagutzeko aukera paregabea da. Oroitzen, zer ziren, aurgineneko udak, izozki urdinartean. Eta gaur azukre kotoi edo azukre bixarraren mundu eguna da. Eta horrek baldu zer ikusirik Durango azokarekin Gartxot. Bueno, haizu, Durango ere bada jana eta edana. Ni behintzat saioa bukatu eta taloikiak bisitatzera noa. Korrika. Taloen eagapeko gaude zalekurik, seitalo jango nituzke neronek bakarrik. Ba, az gaitezen ez, elkarrezketatuekin hitz egiteko kristongo badelkateta. Baizu, egin dezala estanda bigarren kafeak. Kafe makina ekarri dugu, ezta? Boi, baina txokolaterik ez, Bueno, baina kafea balin badaukagu den ondo dabil. Boa. Abenduak 7 ditu gaur entzule eta hauxe Durangoko azoka da. Bigarren kafean zarete hemen, naiz irratian. Dantza! Zuekin dantza egin ez duen bakarra Goreti Oreja Michelena Lotxagabe Arratsaldeon. Mikroa irikita daukazue Goreti. Arratsaldeon. Gartxotun zain letona Arratsaldeon. Arratsaldeon, ekipo. Nik gustora agurtuko nuke Garazika Estañoz ikusi dut entxufe bat askatzeko borroketan. Gero tarterik badugu Garazi kontatuko diguzu borrokau. Eta gurekin hemen eserita egunero lez Goiuri Ezeizarandia, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 485 garrena du, arratsaldeak 4 eta 9 minutu, abenduak 7 ditu, eta gu hementxe laurak prest, laister beste bi gonbidatu bereziekin, zuekin gaurko hurrengo 2 orduak igarotzeko. Berdin dio Durangoko azokako playlistetik ze kantu aukeratzen duzun dena diela kantutzarrak. Esaterako ezpalaken kontra nau. Kantutzarra. Ea, Gartxot oso ezpalak zalea da. Bai, egia esan bai, gainera... Lagunak ditut. Lagunak eta ez dakit horrek asko esaten duen beraien alde, baino, bai, hitz egin izan dugu programan ere, ze. Esango nuke, azken urte otan distorsioa lantzen eta doinu azkarrak eta 80. hamarkadara begira jarri den talde
txukunenetariko bat. Maite duten tarteari heldu behar diogu ezertan hasi aurretik, eta maite duten tartea zabaltzeko Gartxotun Sain Letona zuri egokituko zaizu, hau abiatzea, sake alegia. Esan digute dagoeneko honek frontoi bat dirudiela, hemen ezker pareta eta frontisa dauzkagu, eta Gartxot beti ere zabalera, ezker gantxoa zabalera, hortxe pelota jaso beharzuk. Bai, nire lehengo maite duta da, oraintxe bertan pentsatu enten gauza bat gainera, irutzen zait, egunerokotasunean gure, nola esan, erosotasunera ohituta gaudenean ez, egunak normal eta ondo joaten direla, baina nik maite dut gaurkoan bezala, hemen gure kontestutik kanpo gaudenean ere, eta arazo, gehien bat teknologikoak gaurkoan, nik maite dut gure eguneroko kontestutik atera, eta hala ere aurrerantza joateko, ez dakit bidea edo indarra aurkitzen dugun momentu bakoitza. Hau esaten ari naiz, entzuleak ez dakirako, baina hemen montatuta dakagun tinglau hau aurrera ateratzeko makina bat burua uste izan ditugulako, baina hala ere hemen gaude, eta horixen ere maite duta, ohiko kontestutik atera, eta hala ere gorantza doan indar hori. Ni atzo aritu nintzen similarekin jarraituta, frontoi honen zorua moparekin pasatzen. Bueno, xurgagailuarekin ze alfombra daukagu, baina argazkiak eta frogak ditut, hori horrela izan zen. Goiuri ez eiz arandia, zein da zure maite duta? Begira, ni letratako naiz, eta matematikak gorroto ditut, baina maite dut konturatzea nola zenbaki batzuk ez zaizkidan azten. Gaur iritsi naiz Durangoko azokara, landako egunera goizetik, eta, nola, hemen gure lankideak zauden, esan dut, izaro bisitatzera joango naiz bere estanera. Eta lanean jarri nau, segituan. Eta orduan hasi naiz diskoak eta poltsak eta saltzen. Eta orduan, noski, jendeak dirua ematen zidan, eta nik ja buruz bueltak emateko... Arazotxoak. Arazotxoak, baina nola, diskoen prezioa, aurreko urtetik bixikat kontrolatuta neuzkan, baita neuzkan burun bueltak, zenbat ziren, 50 marrekoa ematen badit disko erosteko zenbat bueltatu behar nion, eta izan da, estan barura sartu, eta diruarekin horrela hasi, eta zenbaki pila bat etorri zaizkit burura, eta hoixen ere maite duta. Bai, diruarekin beti moldatzen zara ondo, bai. Nere maite duta da, maite duta eta maite dut eza. Durangora heltzea uste dute, denontzako azokara iristea estresante xamarra dela. Atzo muntailanetan, aipatzen dugun gure setau muntatzen ibili nintzen hemen, badaukagu, esan da esan ari gara, baina bihar bertan estrenatuko dugun Labanka da izeneko podcast zoragarri bat, eta bai, gaizki dago guk esatea zoragarria dela, baina ala da. Eta, hor gabiltza, oraindik ere azken ikutuekin, azken ahotsen bat grabatzen, eta bar. Eta lanak pilatu egiten dira, azokarako, traste guztiak ekarri, mailak, mikrofonoak, kableak, hau falta da bestia. Eta gaur izan, abiatu horretik joan naiz, egunero ia joaten naizen taberna berera kafe hartzera. Eta topatu du tipo bat, benetan ondo erortze zaidana. Tipo jator bat. Lagun azute zango, ezagun jator bat. Baina nere burua alako abiadurantzi joan pentsatu dela, ez dut agurtu nahi. Bakarrik nahi dut kafe hartu, pakean, ez dut nere burua aguantatzen oraintxe, estres egoera nola. Eta nere maite duta da, batutan energiak zer egiten duen, berak ere ikusi nau, horrela agur labur bat egin du, normalean izketan hasiko ginateke, eta zure proiektuak eta nereak eta auta beste, eta izan da, eta pakean hartu dut kafea. Eta, pixkat, Grinch xamarra izan daiteke, baina batzutan behar dugu, ez? Kafea bakarrik hartu, batez ere eguneko lehenengoa denean, horrelako egoeretan. Ez? Parekoak zure egun eskasa atzematen duenean, hori izan nahi zenuen, eh? Bai, hori da, nolabait labur bildu hartzen, ez? Maite dut hau. Gauzat esango dizuegu, gu hasiko gara dagoeneko Durangoko azokan protagonista direnak aurkezten, baina gaur gure protagonista izarra nora izeneko neska bada, 10 urte ditu, entrebistatxo bat grabatu diogu ze joan behar zuen bere ikastetxeko ikaskideekin autobusera,
baina etorri dat esan digu 10 urte zituela, liburu bat idatzi duela, eta ea zer egin bartzen argitaratzeko, da pentsatu dugu, hombre, justu etorri zara leku desegokienera, hemen ez dakik bortaz asko, baina egingo zenuke elkarrizketa bat, eta hortxe xerida, eta momenturen batean entzungo dugu, ze, bai, guk opari eta guzti egin diogu, eta ez edo nolako opari, Baina gurekin ditugu dagoeneko eserita Arkaitzkano eta Maite Larburu bioi, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon. Ez dakit bigarrena, hirugarrena edo laugarrena duzuen, izan gara gehiagotan zuekin bigarren kafean, beraz dinamikak ere ezagutzen dituzue pixka bat, guk Maite dut askatuko dizuegu ezertan hasi aurretik, Arkaitz ikusi zaitut konbentzituago, eta Maite ikusi dut pentsakor, beraz, zein da zuen Maite duta? Nire Maite duta da Euskotren. Gehiago zehaztu behar da? Bueno, zehaztuko dut Donostian hartu ezkero irakurzaletasuna sustatzen duen Euskal Erakunde Publiko nagusia. Ordubete eta 51 minutu eta 27 segundu behar baititu Durangoko landakora heltzeko. Wow. Justu, ez dakit, Iban Zalduaren Iruzpalau ipuin, Arrate Gainaren beste bizpairu, Elena Olabaren poema liburuaren erdia, eta egunkariren bat edo beste gainetik begiratzeko hastia. Esan daiteke Jaurlaritzaren garraio departamentua kultura sailak baino gehiago sustatzen dure irakurzaletasuna beraz. Trukatu egin beharko litzatekeela aurrekontua. Kulturakoa garraioari edo bestela zereginak trukatu. Dirua edo zereginak. Ez dakit garraioek zer egingo luketen, dagoeneko egiten badute kulturaren aurrekontu eskasa balute. Ez dakit iritsiko teginateken Durangora. Maite Larburu eta zure Maite dut zein da? Arkaitzkano. Arkaitza izu gauza bat, antzeman dezakegu berazuk ez duzula gidatzen? Nik ez dut gidatzen, ez. Aha, bale, ez. Autoak ez behintzat. Autoak ez. Epa! Aurrekurteko entrevistak Arkaitzen hitzetatik utzi zigun lerroburu bat, Maite, eta izan zen, Goiuri zuzendu. Ez zuk esan, hobeto jakingo duzu, nola zen tekstualki? Ni oso pertsona jolastia naiz. Euskal Herrian gutxi izango dira ni baino jolastiagoak. Eta urtengoa da, autoak ez ditut gidatzen. Autoak ez. Autoak ez. Nik ez dut gidatzen, autoak ez. Eta ondo ateratzen. Aizue, barratxaldeko 4 eta 19 minutu ditugun honetan, bigarren kafea nolabait abiatzeko moduan ere izan beharko dugu. Zuen baimenarekin Gartxot eta Goiuri, bai, ezta? Gidatuko dugu norabait aurrera. Tren zaharrau. Esan dakoa, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta kantonekin egingo dugu aurrera, ondo baderitzozue behintzat? Inoiz ezin guztiz geatu, inoiz ezin guztiz joan. Nere gerdi bat esna dago, nere beste erdian. Nere baitan musika dago, nere baitan itzan dana estropazu egiten babet. Nere bihotza babesteko amegetxetan, eroitzen aiz amegetxetan, ametxetan. Muxukatzen baldin banazu goiko Espainia. Inoiz ezin guztiz geratu, inoiz ezin guztiz joan. Nire erdi bat esna dago, nire beste erdia han. Nire baitan musika dago, nire baitan hitz andana. Estropezo egiten badu nire bihotza babesteko, ametxetan erortzen naiz, ametxetan. Muxukatzen baldin banauzu goiko Espainia dut lotan, amestutako muxu erdiak osatu du abesti hau. Kantuan ari naizela ezetz asmatu erdi zertan. Zure belaretik sartu eta gira bueltari, gira bueltan. Zure baitan musika dago, zure baitan hitz andana. Estropezu egiten badut zure bihotza babesteko, ametxetan erortzen naiz, ametxetan. Txori batek esan dit, pasako zaidala. Pasatzen den bitartean, zirt edo zart. Nire baitan musika dago, nire baitan hitz andana.
estropezu egiten badut nire bihotza babesteko ametxetan erortzen naiz. Ametxetan. Ez zaigu oso argi geratu oraindik disko hau, disko liburu hau, ariketa literario musikal hau, entzun, irakurri, bi gauzak batera, banan, ariketa askea den, zer da, Maite Larruru? Insomnioa euki behar da, liburu hau entzuteko, irakurtzeko. Insomnioa daukazunean ez dakizu oso ondo batzutan. Momentu batzutan lo zauden, esna zauden, liburu hau olaxe. Eta bueltaka goean, alde batetik eutxi, beste batetik horriak aldrebez daude, entzun, kantatu, kontatu, iazuzuk, xuxurla. Beraz, ariketa askea dela, esango du. Ariketa loti askea edo. Hori da, bai, insomnioak askatuko zaitu. Insomnia beharrezkoa da arkaitz edo tren luze batek ere lagun dezake? Biak ez dira batera ezinak, Nik falta motatzen dut Euskal Herrian gaueko trenik ez egotea. Gaueko trenik esan ditut goizaldeko trenik, ez? Garai batean egoten ziren gauerdian eta beranduago tren horiek trikitraka. Gainera uste egin beharko genukela tren geltoki bakoitzan, ona Durangora bidean, baina bain itzin dugu antaz, ez da? Geltokien izenak aldatu, pintatu txuriz eta gainetik Loti Errena, urrengoan, ez dakit, nire insomnioa, horrela badakizu diskoan ze kantu entzun behar dezun, ze geldialditan. Zuk uste zu aurrekontua onartuko dula Eusko Jaurlaritza? Ez, onartu gabe, gu joango gara gauez, eta egingo dugu. Batzuk badazkago, ermua, mua izango litzateke bi letra borratzea eta aldatzen. Interbentzio bezala planteatzen dugu. Loti Errenari buruz aritu ginen gure entzuleekin, Maite Larburu telefonoz izan genuen eta aipatu genizuen aurrerapen kantu hark. Orain txentzun dugun kantu horrek emango zuela, fruitua, edo izango zuela Durangoko azokan estreinatuko zuten Zarte kolektiboaren lehen taldeko lana, lehen lan kolektiboa. Eta iritsi da lan hori, tartean, ez dakit zenbat jende zareten, baina aipatuko ditugu, banan, proiektu hontan izan direnak eta baten bat azten badugu esango diguzu. Gurekin ditugu Arkaitz-Kano eta Maite Larburu, Mikel Urdangarin, Rafa Rueda, Iker Lauroba, Lou Topet, Elizabeth McLean, Naiara Egimendia eta Alain Urrutia. Hori esek zaudete tartean, gehi, Martxel Arkarazok egin ditu grabaketa lanak, eta seguru norbaitek prestatu duela kaferen bat, edo izan duela zuen ideiaren bati alako feedback emateko beharra. Beraz, hoiei guzti ere gure aitortza, baina nola kudeatzen da, Maite, horrelako proiektu bat, eromenetik badu behintzat, proposamenak berak, eta proposamena gauzatzeko prozesuak, ez? Bai, gaizki kudeatzen da, gaizki. Baina atera da. Orduan, ez dakit, igual olain behartzan, gaizkin behartzan ateratzeko. Neri hor, uste maia zunigo, kolektiboa hitzak beti sorrarazin neri, ez dakit, zerbaitik gain balioa ematen dion zerbait bezala, ez? Hau da, individuotik kolektibora, kolektiboa dan zerbait egitean, beti badu gain balio bat. Baina, ojo, nire aurtengo jainkoa dan odei raplariak, bere letra batean aipatzen du beti ez baita hobeto besteekin. Eta hori oso esaldi deigarria irutu zitzaian, eta ez dut hemen inolako borrokarik sortu nahi, Baina pixkat non kokatzen da zuek bezala individualki hain aritua den norbait talde dinamika batean, eta kasu honetan emango zioen gain balioa, pentsatu nahi dut. Nola ikusten duzu hori taldearen eta individuaren arteko talka hori badakit pixkat sakona dela, baina oso deigarria egin zitzaian odeien esaldi hori eta gaurkoan galdetu nahi nizuen. Beti ez da hobe besteekin segun zer, bakarrik ere beti ez da hobe segun zer. Orduan, saiatu gera elkarrekin egin ditugun gauza guzti hauetan, onena, bestearen onena hartzen, besteak zure hartu dezan, txarrena ere hartzen da batzuetan. Horrek ere batzuetan laguntzen du trampolinetik sartu diteko, ez? Esperimentua da azkenean. Zure kaxa iritsiko etzinateken lekuetara saiatzea. Hor badago, ez da bakarrik elkarren talentua konpartitzen, elkarren nekea ere konpartitzen da. Hori da askotan kontemplatzen ez dena, ez? Elkarrekin lana egitea, zan nahi du elkarrekin nekatzea, eta nekatzen zarenean ahultasun egoera hortan sortzen diren
ba, nekatuta zaudenean ez dutula disimulatzen. Ez? Ja, Eta horrek esan nahi du zerbait egiazkoa ere atera daitekela hortik batzuetan. Hortik ere, eta gero uste dute eskuzabaltasunez jokatu behar dela, ez? Jakinez, beti dagoela negoziazio bat, zu behar bada bakarri bazina, ezberdin egingo zen dituzkela, eta askotan lan egiten duzunean besteekin jabetzen zara momentuan zuretzat erabaki zuzenak ez zirenak ere batzuetan hala suertatu direla denboraren poderioz, ez? Horrek uste dut malguago egiten zaituela etorkizuneko elkarlanerako. Bai, hori samarrunez, malgutasunaren afera hori da interesgarrian ere ustez, eta igual maila individualean ematen ez den empatia maila bat eukitzera ere behartzen gaitu ez. Pentsatu nahi dut, zentzu onenean. Inigo, nik kiston galdera pila dazkat, Zu altzuaz baino. Ba, bota. Segi, lasai. Bota. Lehen hori, aurkitu zaitu hor arkaitz eta lehenengo hitza martzianada, esan didazu. Gainera komentatu duzu. Gaur goizean, hemen pixkate gure elkarrizketa prestatzeko eta pasadigu hemen Inigok liburua, eta goitu bera irakurri dut, eta komentatu dizunean martzianada, perlada, zuen hitz jokoei jarraikmen emanez loko pentsatu den di. Loaren erreferentzia asko daudelako, eta lehenengo gauza, esan pentsatu dut, gero hau galdetu behar diot. Muga asko jarri dizkiogu sortzaileok, ez dakit, historikoki gure buruari eta alako ariketa eroagoak behar ditu hain txikia den gure kultura honek, edo, ez dakit, estandarizazio eta arriskatuagoa diren gauza horien arteko talka hori zuek nola bizi ezu. Hau esperimentua dela esan dezu, baino ez litzak ere alako ale gehiagorik beharko gure euskal kulturan, hau da ausartaitza handiegia da, baino pixka norberak barrutik eta inolako estandarizaziorik gabeko ariketa horrela estralurtar bat, zentzu honenean diot, nik ala sentitu detelako. Badago desinibiziotik zerbait, ez? Badago esateko, ez dugu izan, ni normalean editore batekin lana egiten dut, eta editore batek lan asko egiten du liburu batean, ikusezina dena, eta kasu honetan gu izan gara geure buruaren editore, ez? Eta berez disko bat izan zitekeena bihurtu da liburu itxurako, baina nik uste dut dela LP baten atzekaldean kabitzen ez den testu pilaketa zabaldu eta mutante bat, ez? Baina hori ezin du luzegia da, orduan liburu deitzen diogu, liburu, baina berez libreto komplikatu bat da, ez da? Eta, hor dago baita ere zederik ez izatearen kontua, eta, hainbat, arriskuak hartzeko modu bat bai izan da, nola bait, eta geure buruari behar bada argitaletxe konbentzionaletan baimentzen ez dizkiogun zenbait gauza, hemen baimentzea bestera ze zentzu du. Ba, eta gero hain desberdinagean hainbeste individuok elkarrekin zer egin zezaken, ez? Musikari batzu gaude, baina idazlea, itzultzailea, margolaria, zeingo dugu denon artean, eta nahi pista handia emantzian, Carson McCullersen biografia irakurtzen ari nintzen, eta batean horri irakurren nuen momentun batean, bazak izan, 50. hamarkadan vinilo bat egin zutela, idazle pila batek testuak irakurriz eta grabatuta, eta pentsatu nuen, hortik ere egon behar du loti errena hontan, ez? Nik gainera maite dut pila bat entzutea idazleak beraien testuak irakurtzen, daude Silvia Plazek nola irakurtzen ditun bere olerkiak txoratuta geratzen zera, eta hortik, pixkat hortik izan behar du. Normalean disko kolektiboetan badaude olako saltatzen dituzun, ez? Nik neronek, esan nahi dute. Skip track horiek, ez? Kantuak daude eta gero tipo bat edo tipa bat errezitatzen. Normalean horiek saltatu egiten ditugu denok, ez? Egin dezagun saltagarriak diren pista kopuru zehatz bat ere, ez? Are gehiago, zergatik ez egin denak saltagarriak, ez? Ordan, pixkate, broma hori ere ibili genuen, ez? Zuk uste duzu hau saltatuko dutela, edo ez? Hori CD-ak eta hori oendikan entzuten ditugunak, beste formatu batzuetan saltua baino, ez dakit, orbitala da musika entzuteko modua. Mugak jartzea ere zuen artean kostako zen, ze hor parte hartu duzuen musikarien artean, batzu ontzat behintzat arkaitzek egin ditu hitzak. Musikari horien arteko elkarlanak ere sortu izan dira. Hitzak ere Maite Zerorrek egin dituzu. Musikarien artean denak ere nahiko gitarrista, batzuk akaso bestaino gitarristago. Uste violin jole bakarra zuzinela eta hor borroka gutxi egon dela, baina ez, nor joko du pianoa, norke grabatuko ditu gitarrak, norke egingo du hau, norke egingo du bestea hitzak, hori guztia besterik gabea, estudiora joan eta pum,
tokatzen dan bezala. Bai, egia esan horreztego inungo talkaik euki, pixkat aurretik norberak arkaitzek hitzak bidali zitun, nahi etorri zitzaizkidan kantu batzuk, beste batzuk iritsi zian, eta esan genuen, bueno, estudioan ikusiko dugu. Eta hola izan zen, estudioa iritsi ginean, banik hau, eta gero politena hori izan zen, elkartu ginean, eta gauza batzuk oso ederrak izan zian, momentu batzutan unkitu ginean, espero etzanian, agian, ez dakit, gauza ederra gertatu zian. Alde hortatik etzan egon inungo arazoik egia esan. Zakar dabil ego arroa. Gure entzuleak jakin dezake o jakin zezakeen zerbait lan honi buruz, baina bada ezpada ere, gauza batzuk argituko dizkiogu, ze aurrekoan Maiterekin izan ginenan kontatu genizuen, bueno, liburuak aipatzen duela labur-laburrean, lotierrenak ez du oso ondo bereizten noiz dagoen lo eta noiz esna. Goizero kosta eta jeikitakoan etxean duen kaktus erraldoi baten arantza sartzen du ezkerreko inpean. Egunean zehar esna mantentzen lagunduko diolakoan. Ez du beti lortzen hala ere. Batzuetan, lo egon nahiko lukeen egoera bat sortzen denean, arantzaren ziztada nabaritzen du, bizi. Besteetan, eguneko momentu ederrenetan, esna mantentzeko aleginetan loak hartuko du. Hori da lotierrena, gutxi gora behera. Eta horren baitan egin duzuezuek, bueno, jolas literario musikal hau. Oso Durangoko azokarako produktua da. Bai. Niko ala uste dut. Martziana den artean? Bai. Bueno, poste naiz. Bai. Eta ona ekarri duzue, zartu kolektiboak baditu beste inbate egitasmo eta proiektu hemen aurkezten, baina esango nuke badela, kolektiboaren, bueno, kolektibotasunetik abiatuta delako, Durangoko azokara heltzen delako sasoiz eta jaio berri, bueno, proiektu ardatz bat ere, edo behintzate poza hundize aurkezten duzuena. Bai, eta, bueno, egia esan orain hori esan dezula, okurritu zait, egin beharko genukela jolas bat, zenbat lotierren daude Durangon. Ea horiek detekta genitzaken, ze hasi fijatzen, zenbat jende ongo da norbaitek izketan ari dala horrela eginez, bai. Uste gauza batean pentsatzen. Eta egunez egun grafika egingo bagenu igandera arte eksponentziala izango litzateke, ez da? Lotierren kopuru hori. Lotierren, bai, ez? Bai, badaude batzuk, nik uste. Bat ikusten nahi nahi zerantxe. Esagartu da. Nik galdetu nahi nizuen euskararen inguruan, ni euskaltzale eta hitzale naizen enean, pertsonalki faltan botatzen den gauza bat izaten da hizkuntzarekin jolasa. Ez deta atze zinor nola da seinalatu nahi, baina nik somatzen dut askotan estandarizazioaren hizkuntza zain naiz, estandarizazioaren honetan zuzentasunak. Estandarizazioak baduela etorkizuneko generazioarentzako batez ere gure hizkuntza erakargarria ez bihurtzeko joera bat, eta jolasa da niretzako, aitarekin asko hitz egiten da gaina honen inguruan. Gure hizkuntza jolasteko errez bilakatu behar dugu, hala egiten da erakargarri, ez? Hori izan ere zuen asmo bat, edo nahi gabe lortu duzu eragin hori ere niregan, esan etena da, nun kokatu behar da sormenean hizkuntza, ez? Jolastia izan behar da, ez da, nik zuen baietzan nahi deten, ni badakit baiet, baina zuen nola bizi dezuen, ez? Bai, estandarizazio zuzentasun horren artean, hizkuntza ere ez da jolasa izan behar. Bai, Uste dut, amarkada batzutan oso serio hartu dugula, zurruntasun hori behar bada, sinistu dugu beharrezkoa zela, eta beharrezkoa zen behar bada, baina iritsi da momentua bizkat brujula apurtzeko iruditzen zait. Bai, duela gutxi gainera, nire lagun batek eta oso kuriosoa irutu zitzaidan, komentatzen zian, eske orain, atera duen liburu berria, nire amona euskaldunari erakutsi, eta ez duke ulertuko. Eta hori, ostras, ez dakit kasu guztitan ala den, baina oso deigarria irutu zitzaian, ez? Euskara anitza da, baina bakarra da, eta ez dakit hortara bideratu nahi nuen hausnarketa, ez? Jolasak behar duela bere plaza, gure hizkuntza ere beste kanpoko edozein hizkuntza bezain plastikoa eta moldagarria dela, eta ez duela generazio gazteari hain ez erakargarria egiten zaion zurruntasun hori, ez da, irutzen zait, ariketa oso interesgarria ere ikusi zaitu edalako zuek, oso, kanpoko eraginei irekita, baino hemengo aldarrikatu nahian, testuak itzuliz ere bai, hitz jokoak epik irutu zaizkit nire gauza gustokoena,
Zen, ala ulertzen denik, hizkuntzaren bizirautea jolasarekin, ez? Hemen gainera gaur ere ikusi dugu zenbat ume dauden, eta ez dakit, igual nire hausnarketa txiki bat zen, galdera baino gehiago, baino hortxe. Jolasa. Garbi dago hausnarketa bat izan dela, Gartxot. Bai, atzo ari nintzen Estatu Batuetako musika rap entzuten beltzen musika, eta eske hizkuntzarekin egiten dutena niretzako zoragarria da nintzen pentsatzen. Eske euskararekin hori egin behar dugu. Azkenean hizkuntzak zurruntasun bat behar du, kontestu zurrun batean, igual, baina gero hizkuntza apurtu, suntxitu egin behar da, jolastu, nola ez dezu jolastuko, azkenean musikatik hizkuntzak baldin badauka, jolasaren bidetik dauka nire ustez, ez? Bai, eta gainera, ez zaizu iruditzen ere maite pixkat musika eta literatura oso, nola, ez dakiz, bat abestian Burgoseko primua dira, hau da, beti eman izan dira oso ondo, baina musikan ere ez zaizu pasatzen, Euskal Herrian hizkuntzarekin bezala, musika ere beti izan da hemen, edo aldarri puro bat, ez? Zerbaiten aurka, ez dakit gaur grabatzen nahi ez, bai, esku altxatzen nahi naiz. Edo bestelare izan da mundu idiliko baten, ez dakit nola esan, da edo aldarria, edo etengabe udaran bizigea, ez? Eta erdibide hori ere behar du musikak, ez? Ez aldarri puntua, ez idealismo puntua baizik eta, ez dakit, jolasa, hausnarketa, mugak pixkat moztea, erdibide hori, ez? Eske euskaldunak pixka serioak, Bai, gilegi. Pixkat umore badaka, baina ez dakit, kostatzen zaigu igual gure burua iparritia. Nik badakat lagun bat intzuna argazki serie bat, bi volumen egin zituen gainea, Belgian Solutions deitzen zen. Soluzio belgiarrak. Eta ziran, hango txapuzei, arkitektura txapuzeroei egindako argazkiak, eskailera batzuk pareta batea doazenak. Bailaz esitutako lurzati bat ez daukana ezer. Eta orduan, hasi zen, hainbeste arrakasta daukizun, jendeak bidaltzen zizkiola argazkiak eta olako pila bat daude. Euskal Herrian olako pila bat daude, eta pentsatu, ostra, olako bat inberko nuke. Basque Solutions. Eta gero kontuatu nintzen, inorketzula parrikingo, Basque Solutions esango, ez belgiarrak bezala ez daukagula gure buruari parra egiteko. Eta kaso abiadura handiko trenari aretoso bat eskaini barko litzaiokela, eta pixkan monotematikoa geratuko litzatekela. Bai, baina uste badakagula hortik, neonetik hasita, gure buruari parra egiteko gaitasuna aldarrikatu behar da, bai, alderdi guztitatik. Arakaitzkano eta Maite Larburu, lasaiago izango dugu aukera hitz egiteko, estandare pixkatola biluzik utziko zenuten, zen geratu da zarteko estandean? Bai, hor geratu da, eta Susana ere hor geratu da, ondo zainduta dago. Ondo zainduta dago. Guk aurrera egingo dugu, izan dezala arrakastasko Lotierrenak, eta batez ere jarrai ezazuela jostatzen, guk ere deskubritzeko aukera izango dugu, poliki, ze azken galdera hoxe da, bai da, akaso, kolpeka entzuteko, entzunaldi bakoitzean eta irakurketa bakoitzean gauza berriak topatzeko, eta jolastiarekin abiatu dugu entrevista, jolas horretan murgiltzeko eta pixkate aurriritziak eta ez dakiz espektatiba gainetik entzeko moduko lana, ez? Jendeak jolastu behar du lan honekin. Nik uste politen alitzatekeena jolas hori sustatzea baita, esatea gu proposatzen duguna hori ere asko hobeto egin daiteke, badakigu, beraz, egintzazu zuek ere, badago hor olako proposamen bat, ez? Badute zenbait kantu biribilak dira, aitortu ezagun, biribilak dira, baina badago baita ere zirriborrotik zerbait, ez? Esatea, bueno, hau zirriborro bat da, badauka improvisaziotik, badauka humoretik, ez da biribila, baina badauka arrakal bat, sartu arrakal horretatik, eta ea ze topatzen duzun zuk, ez? Zuk ere, pitzadura hortan jarri zure arealetxoa. Izan zaitez Lotierren. Intzazulo. Izan zaitezte denak Lotierren, baina zuek entzule ez, geratu guen zuten hemen naiz irratian, Arkaitze kantu borobilak aipatu ditu eta niretzat kantu borobil den honekin agurtuko ditugu Maite eta Arkaitz. Maite Larburu eta Arkaitzkano, benetan mila esker pasako gara ez arteko estandetik gerra pixkat ematea baldin bada ere, eta pixkat zirikatzera, eta tira Arkaitz uste dut naiz irratiarekin badituzula entrevista egilego egun hauetan, zaindu, ze lan askoko egunak dira hauek, eta norbere burua zaintzea garrantzitsua da egun hauetan. Bai, edo zer gauza gertatu daiteke edo zein honetan. Edo zein honetan. Eskerrik asko bioi lotan kantua, Lotierrena diskotik, esan da bezala, kantu nire ustez behintzat oso borobila. Eta furgonetaren gurdian lo egin du.
eskuen gainean harri batean, etzan da. Lo egin du altzokietan, espetxean, txalupetan, lo egin du bordatan eta behin batez gaztelu batean, euripean egin du lo eguzki kaldatan, saldi baten bizkarrean, aulkietan, elizetan, hotel doktoretan. Lo egin du eskuen gainean harri batean, etzan da. Lo egin du eskuen gainean harri batean, etzan da. Zapaia errotzen pean lo egin du bizitza guztian, orain lurpean datzat, lo eta lo beti ere koloan, erregezar bat bezala. Lo eta lo beti ere koloan, erregezar bat bezala. Lo eta lo beti ere koloan, erregezar bat bezala. Lo egin du beti ere koloan, beti ere koloan, beti ere koloan, erregezar bat bezala. Beti ere koloan, beti ere koloan, beti ere koloan, erregezar bat bezala. Beti ere koloan, beti ere koloan, beti ere koloan, erregezar bat bezala. Beti ere koloan, beti ere koloan. Balo ez, esnatu egin behar dugu eta bigarren kaferekin jarraitu behar dugu aurrera protagonista gehiago aurkezteko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Handia, izugarria, bere bizikoa, bikaina, kristorena, markatik kanpokoa, neurriz gainekoa, bere aldikoa, Demasa. 20 minutu barru, ordu laurden barru hasiko da Dema S-aren finalisten final handia. Eta barkaidazue, superlatibo absolutu hauetan hitz egiten badut, baina Durangoko azokaren lehenengo eguna da, eta pozaren pozez nago azalak ezin hartuta. Hemen gaude sortzaileen erreinuan, kulturaren erreinuan, euskararen erreinuan. Horregatik leku ezin hobea aukeratu du Euskaltzalen topaguneak ikusentzunezkoen rallyen final handia egiteko. Urte osoan zehar herriz herri euskaraz egiten diren laburmetrai lehiaketan, 24 ordu edo gutxiago edo 24 eta 48 ordutan egiten diren ikusentzunezkoen rallyen finalista geratu direnen finala da Demasa. Irudienea gunean ospatuko da, segituan, eta bertan aukeratuko dute urteko laburmetrairik onena. Eta hortaz hitz egiteko, Vanessa gonbidatu du gurera. Arratsaldeon, Vanessa. Arratsaldeon, eskerrik asko. Arratsaldeon. Urduri zaude? Bai. Bai? Bale, oso ondo. Oso ondo, oso zintzoa. Kusi bartzen nuen Goiuri aurkezpena egiten ari zinela begiak itxita baietz esaten ari zela. Dena baietz. Une oro arrazoia ematen. Dena bai. Bai, ondo barrenatuteko mezuek eta bai, intzarra moteko. Bale, 15 minutu barru hasiko da finalisten final haundi hau. Zer topa dezakegu? Bueno, Demasa proposatu genduenien edo irudikatu genduenean
ikerketa bat egin genduen ikusentzunezkoen eta laburmetraizen inguruen, eta konturetu ginen rally asko, hau da, 5 ordutik, 58-62 orduko laburmetraizek etzen dizela, eta hor gero ez da jarraipenik eitzen, ez da behin horra heldu, irabazi, eta listo. Orduen, erabaki genduen, finalisten final handi bete itxie. Orduen, ikusiko dana gaur arratsaldien, arratsaldeko ostetan irudienean, izango da Euskal Herriko rallizetako irabazlin laburmetraizek. 13 laburmetrai aurkeztuko diez, eta hauren artien lehiatuko diez. Datoz kameratoiatik, Zinebi Espresetik, Oñatiko laburmetraien rallietatik, Kine rally, aurreko asteburuen ospatu sana, eta Portugaleteko Zine Espresetik bebai. Eta, bueno, eurentzako bebai elkar ikusteko aukera oso da, eta, bueno, eta zelan ez Durangoko azoka baten zure laburmetraize pantai handizen ikustie, hori beba da sari handize. Gaiak beraz, askotarikoak, ez? Ez dago gai zehatzik finalisten final honetan? Ez, gaizeek izen diez, lehiaketa bakoitza jarri dauena. Adibidez, kameratoian izen zen kalian gora, kalian bera. Beste baten izen da zergaitik ez. Gaiak oso ezberdinetakoak, baina guk epaimaiek aukeratuko da laniketa hobiena gaia eta ezaugarriak baldintzatuta egon barik. Epaimaia Mikel Landa zinemagilea eta Ander Mateos bideografo eta argazkilaria izango dira. Beraiek ere urduri daude, hitz egin duzu beraiekin? Ez, justo Mikel Landa etorri da, kafe bategaz eskuen, da esan duz, bueno, ni danatarako presnao da inetxa, zuk badakizu. Osa, egon jesarritze tranquil eta gozatu. Ze, kalidadean handiko lanak datoz. Kontutan euki, lehiaketatik datozen irabazliek beste epaimaikide batzuk aukeratuk izen diez. Beraz, kalitate oso honeko laburmetraizek dakuz. Beraz, aipatu duzu badela ez, pixka bat parte hartzen duten hauek ez aztea, ze irabazten dute eta gero hor geratzen direla aipatu duzu, baina horretaz gain, bada edo niri iruditzen zait behintzat, badela pixka bat bultzatzeko jendeak urtean zehar parte hartzea, ez? Horrelako lehiaketetan, ze behintzat balin badakizu gero abendua iritsi eta hemen irudienean hau egingo dela, horrek ere ez bada bultzada txiki bat. Bai, azkenien sari ekonomiku erabiltzen da, jasotzen da bie, bai, sarize guretzako bada, hori Durangoko azokan egotie, eta Durangoko azokan egoten dan jentie bebai boskatzeko aukeri edako, ze publikoaren boska dau. Orduen da, bi bider irebezlia izetiez moduen, eta, bueno, pandemizek ikusentzunezkoek asko ikutu izan dauz, eta 2021 artien hor utxune asko egon diez, 2022 berpiztu eginda, baina, bueno, de masa moduko lehiaketa honek laguntzen badau, ikasle unibertsitatik urten barri dabiltze zenak edo jo bizaletasun hori daukienak parte hartuteko, bultzada eman nahi dugu. Publikoaren saria aipatu duzu, entzuten ari den edonor gerturatu daiteke irudienera ikustera? Bai, 5 arte dako, bitu 10 minutu dako. 10 minutu, venga, korrika. Durangon bazaude. Durangon balin bazaude, eta badakigu zuetako asko hemen zaudetela, ze ikusi zaituztegu batzuk, eta hemen jende asko dabil, beraz, mentxe amua bota dizuegu, 10 minutu dauzkazue, korrika irudienera joan, eta segulako planaz gozatzeko. Bai, zelanak benetan oso nati ez, danatariko edau, dau gai sozialak, humoretsuek, danatariko edau. Baizu, hortxe proposamena gure entzulentzat. Gero gaur bertan jakingo dugu zein diren irabazleak. Bai, hori da. Bostatan, gitxi gora beraz azpirek bueltan edolan, esango dugu, esango da bie, epaiek, nik ez dakot zer ikusirik, nor izango dan lan irabazleak. Nesa, nolabait esatearren honek hartzen du, zinema jaialdi baten azken jardunaldiaren itxura? Bai. Ospakizuna noiz eta nun egingo du? Zuek ursuieni. Demasa maitzu eta baguz parrandan, nik ez dakot aitzakirik. Ez dakot atzakirik. Hau dau, lehenengo eguna hasteko modu ezin hobea, Baita bakarra, ezin hobea eta bakarra. Adi egongo gara, ea nork irabazten duen, nork jasotzen duen publikoaren sari hori,
Eta noski, beti bezala, bigarren kafean beti horrelakoak egiten ditugu eta bigarren kafe bat hartzera gonbidatuko zaitugu hurrengoan, lasaiago, eta kafea eskainita, ez dugu gezurrik esango, ez dizugu kafe eskaini ere egin. Bueno, lasaiago, urduritzasunek ez toztitzitzen momentu hortan kafe. Nahi baduzu, hau da momentua aipatu dugu entzulei, Nora Rodrigo 10 urteko idazlearekin entrevista bat grabatu dugula goizean, orain txentzungo dugu eta momentu paregabea kafea prestatzeko nahiko bazen. Bai, ez, tranquil, orain justo june binai, prestatu behar dugu dana, ez da txakize, benetan, hartuko nauen gustara. Agian gero bukatzen denean demasa, agian garagardo bat hobeto. Bai, hori hobeto, hori berbi hartu netzen txut, Vale, perfecto. Sondo, eskerrik asko. Eskerrik asko zeu hori. Egongo gara. Arna sartzeko momentuare heltzen ari zaigu, eta hemen gartxotari da, Vanessa agurtzen, gartxote mundu guzia ezagutzen du, eta Vanessa ere ezagutzen zuen. Bai, unibertsitatetik. Aspaldi, bakizu 10 zenbat urte pasadia, 2009-tik. 10 baino gehiago. Eta aspaldian ikusi gabeko lagun bat, baino ikustezu, ikusentzun ikusi genuen ikasi genuen guztiok, bagabiltza han edo hemen behintzat zer ikusia duen zerbaitetan. Aseke, poza. Hori ere bada, Durangoko azoka aspaldian ikusi gabeko egunero ikusten ditugun asko ere bai, baina aspaldian ikusi gabeko satelite kuadria handia dago hemen ere. Hori ere bada ez, hori da. Hori da. Liburuak eta musika da bigarren mailako zerbait da. Hemen helburua da lagunekin elkartzea. Hori da. Ari da pixkanaka bizitzen, streamingez jarraitzen gaitu zuen ontzako. Hauxe da, Durangoko azokak duen itxura, goizean lepo, aurre eta gaztetxoekin. Orain arratsaldean lehenen ordobetan orain lasaixiagoen ari da pixkana betetzen, eta goizak utzi digu, aurrez eta gaztetxoen artean oso bisita berezia. Nora Rodrigo izan da gurean, Durangoko bertako ikasle bat, 10 urtekoa, eta lehen ere esan dizugun bezala, kontatu digu, liburu bat zuela, eta guaren atzetik joan gara, entrevista eskian, ze benetan bazegoen, hor zer kontatua eta zer entzuna, eta hementxe daukazu, Ez gara lehen kolpean nahikoa bizi ibili, baina Garazi Gaztaino eta Iker Gurrutxaga lankidek esan digute, eta hau pasatzen utzi behar duzu, egia da, harrapatu behar dugu, eta joan gara korrika bere bila. Liburu bat editatzeko informazio esketorri da, akaso okerreko tokira, ze kazetariek ez dugu asko jakiten liburuak editatzeari buruz, hauek irakurri eta batzutan epaitu edo horren inguruan galdetzen diegu egilei, baina bidali dugu, Nora, Uxu Errazkinen gana. Esan digu, zuk esan Uxu Errazkini bigarren kafeti bidelu zaituztela han ereingo estandean, eta ea arke, argitaratu nahi duen, zure liburua eta Uxu Errazkin bazkaltzen ari da. Ze ez dizuegu gezurrik esango, hau izango da gaurko bigarren kafean zuzenean gertatzen ari ez den gauza bakarra. Arratsaldeko 4 badoa zelako, eta guk Nora Rodrigo harrapatu dugu, minutu batzuk lehenago bigarren kafean aritzeko. Nora Rodrigo, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon. Aizu, hasteko, nondik zatoz edo non zaude, ze uste dute etxean bertan zaudela, ezta? Bai, Durangotik etortzen naiz. Bale, eta etorri zarete hemen, zuen ikastetxeko hainbat lagun eta irakasleak, ezta? Bai. Ez ikastetxetik zatozte? Nebers ikastetxetik. Bale, hortxe daukagu, Nebers ikastetxea, eta Nora Rodrigo. Eta Nora Rodrigo kontatu digu 10 urte dituela eta liburu bat idatzi duela. Horrelako zerbait da, ez da Nora? Bai. Nondik Nora hasi da liburu hori zure buruan, eta zer kontatu nahi duzu? Bai, eske lehen nire lagunarekin jolasten nuen eta pentsatu nuen liburu bat egitea horri buruz, eta hori ideia. Eta liburuak Atrapados en la isla izena du. Bai. Irla hori egitazko irla bada, edo beste egoera baten metafora da, Nora? Benetazko irla bat da. Non dago irla hori? Bueno, ez da existitzen, baina
da entre Cabo Verde eta Canarias. Ara? Era, beraz, mendebalderuntz, egon mendebalderuntz joan da, topatuko genuke, irla imaginario bat. Eta liburua dagoeneko idatzita daukazu, Nora? Eskuz idatzita eta poliki-poliki garbira pasatzen ari zarela kontatu didazu? Bai. Bale, nolako da prozesu hori? Garbira pasatzen duzun horretan, gauzak aldatu egiten dira, sortzen zaizkizu zalantzak? Bai, apur bat aldatzen dut eta nola agertzen da traduktorea, hor, igual zuzentzen dit ortografiasko falta batzuk eta hori. Norbaitek irakurri du, Nora, zure liburua? Bai, baina ez osoa, orain. Zatitxoak bakarrik. Bai. Baina zu badakizu argitaletxe batek zure liburu argitaratzeko osorik irakurri nahiko duela. Bai. Eta prest daude horretarako. Bai. Bale, beraz, egingo dugu negozio bat. Entrevista hau laizter agurtu beharko dugu, ze guk ere zuzenean hasi behar dugu, eta zuek ere joan behar duzu, hemen dauzkagu Neberseko ikaskide, irakasleak eta bar, baina Nora, guk nahi baldin baduzu, zure irakaslei emango diegu gure harremana. Eta jarriko zaitugu harremanetan ere ingo uxu errazkinekin. Eta hortik aurrera guk ez dugu ardurarik hartzen, baina uxueri favore pertsonal modura bintzat, eskatuko diogu zure liburu irakurtzea. Eskerrik asko. Nora Rodrigo, ez dizugu minutu gehiagorik kenduko, guk ere saio abiatu behar dugulako segituan, eskerrik asko gurekin egoteagatik, eskerrik asko zure irakaslei ere, onik usteagatik elkarrizketa hau, eta esandako aurrentxan mango digu gure emaila eta hortik aurrera irakasleen bitartez harremanetan izango gara, ondo? Vale, ondo. Aizu, zorionak, ze ez da lan makala liburu bat egitea, eutxi horri, joan zuzentzen txukun, ze laizter, esan da bezala, erein argitaletxearen eskutan izango da. Eskerrik asko Nora, eta gozatu gorko egunaz. Zuei, agur. Aio. Da lanariekin badako uartean ez dago itxasorik, kartzelak badaude baina ez daukate aterik, ez da gertzen mapatan ez baitago mugarik, badako uartean ito ditzagun penak urezko pistolekin jogaitzatela poliziek burukiekin eta diktadoreek barregin dezatela ohartu arte arnasa bukatu zaiela ito ditzagun penak urezko pistolekin jogaitzatela poliziek burukiekin eta diktadoreek barregin dezatela ohartu arte indirela. Arratxaldeko bostak izateko 40 segundu besterik ez dira falta. Gartxoti honako galdera egingo diot eta ez dakit noiz bukatuko dugun. Gartxot, zer da, emango balizute oraintxe, garai baten egiten zan, ez? Karro bat eman eta karroa bete arte, hipermerkatu edo supermerkatu batean sartu eta nahi duzun guztia sartu eta zure oraintxe emango balizute motxilatxo bat. Ez zitu esango karro bat, motxilatxo bat, ze sartuko zenuke bertan Durangoko azokatik? Ez dakit ulertzen den, montxila hortan kabitzen den guztia doainik. Baina hori egin duzu noiz bait? Ez, baina hori egiten zan. Nik pentsatzen un kondaira bat zala hori, Ez, hori existitu da. Bai, hola, toixarasta, afede eta olako. Durangoko azokan ez eta zorionez, nahiko merkantilizazioaren usainare hartzen du batzutan gure kulturak hemen, hori ere esan behar da, gure kontrasanak ere sortzen dizkigu eta bueno, karromato batena ez da idea ona, baina motxilatxo bat, Gartxot, motxila hola ondiegi bat izan gabe. Ba, igual, lehenik eta ben txikia do gazteagoa izango banintz. Motxila karratu xamarra, ze viniloak abitu behar dute. Ojo, txikia izango banintz ziurrenik komiki gintzarako autua egingo nuke. Txikitan oso komiki zalean nintzen, eta gaur ere bueltasko bat eman dut, eta inoiz baino euskal autore eta komiki eskaintza handiagoa dagoenaren itxura hartu diot, azokari, nire garai gazteekin alderatuta.
Baina nio, egia da gaur egun fisiko eta euskarri fisikoekiko nire abersioa badakizu, edo ez daukat etxean vinilo eta ez ondirik. Orduan, igual, akaso dauden liburu garestienak hartuko gintuzke, gero merkatu beltzean saldu, eta ez dakit, babarrun jan haundi bat iteko, Tolosan, akaso. Ala, ze itxusia hori. Romantizismo gutxi. Baina ez, desmitifikatu behar dira gauza batzuk. Bai, egia esan inoiz baino sorkuntza handiagoa dago eta pozgarria da. Hemen eukiditugun gonbidatuek egin duten bezala ere disiplina anistasuna jorratzen duen sortzaile gero eta gehiago dagoenaren itxura hartzen diot nik behintzat honi. Baina ez dakit sartuko nuken motxila horretan, naizelako oso vinilo eta CD zalea, digitalizatutan nago erabat. Ziurrenik liburu sorta handi bat sartuko nuke. Eta generazio berriari laguntzeko, akaso gazteagoak diren sortzaileen, ez dakit, lehen lanen bilduma bat egingo nuke, motxila horietan, lehen lanena, hala. Oso ondo. Eta zuko Juri? Nik pentsatuta daukat. Bai? Ni sartuko nintzateke, landako guneko ez ate nagusitik, beste aldetik, antxe plazara eta etxe berri horietara ematen duen ate hortatik. Iruko sushi jatetxera ematen duen. Iruko sushi jatetxeko ate hortatik sartuko nintzateke, eta, klaro, hau denborakin izaten da, ez? Minutu batean hartu dezakezun guztia. Bai, mango dizkizugu 6 minutu. Bale, hartuko nuke. Pasakot dituzke 3 jende agurtzen. Bai, egia da. Korrikasi eta hartuko nuke ibilbediren disko bat. Aterako nuke argazki bat, ez dakit, lagunekin, adibidez Izaroren estanean. Egingo nuke korrika ikusi ditut hor Esti Marquezek poltxatxo batzuk dituela, poltxa bat hartuko nuke, opari gehiago sartzeko barruan. Korrika jongo nintzake Arantzazuko fraileen estanera eta egutegi hartuko nuke, hau oparitzeko, izebari, amonari... Oso opari sokorritua da. Amonari, bai. Beste korrika jongo nintzake Gararen estanera eta handauden liburu batzuk hartuko nituzke. Eta beste huelta egin eta Ereingo estanetik hartuko nuke Epizentro liburua adibidez. Eta Pirritx Porrotx eta Marimototxetik Pupu eta Loreren panpinak. Eta korrika aterako nintzateke, ate nagusitik, jazta. Zer guztu duzue... Motxila bat zan, Motxila bat eta 6 minutu nahi duen guztia eramateko pertsona bati eskaini eta hurrengo segunduan plangintza hori guztia buruan ukitzea gauza sanoa dela? Ez. Nik ezkadutan nauka Goiurik. Bueno, barkatu. Ez Goiuri, lasai. Osondari zela. Inbidia eman dizue Arantzazuko fraileen egutegiak, badakidala nik, hombre. Espairi gabe, arratsaldeko 5 eta 3 minutu, gaur protagonista izan da zuzeneko esan digutenez ikaragarria eskainiz, ezin izan dugu eskapatu, eta bain protagonista izango da, Bigarren Kafean. Amarrak dira eta mezu batek izozu egin nau. Ez da egia ezin nahiteke izan. Ez dugut artea hundirik euki, baina ni egon naiz, Olaia pare bat abesti ikusten, hemen Plateruenan. Ongi etorri, Bigarren Kafera, Olaia intzi arte da gurean. Mil esker haunitz. Eta etortzegatik ere bai. Gartxotek abesti bi, baina Iker Gurutxeta eta Garazik Gaztaino lankidek ikusi dute, eta heldu dira, bolazo. Bolazo. Bolazo, Bai. Ola, etorri dira? Bolazo, Ikerrek esan dit, bolazo, oso oriotarrez esan dit, bolazo, Euskal espresibidadea, Gaina, bolazo ez da kontzertu hon bat, osea, bada beste pausu bat gorago, pausu bat gorago dago, ez? Jode. Aurkeztuen bezala, Olaia, hemen gainera, da, hemen Durangoko azokaren webguneari lapurtu dizkiot, 4 lerro hauek, ea dauden, baina gero bertan aurkitu dituan kontzeptu batzuen inguruan galdetu nahi dizu dalako. Lehengo Lepotikan burua kaleratzera, etorri zera, Durangoko azoka honetara. Lehen disko luzea, kontzeptu edo aurretik euki dituzuna abesti eta badakigu musikaren munduan aspalditik ibilia, baina hau da zure lehengo bilduma pertsonal eta
intimoena, esango nuke, sonoritate tradizionalena eta abanguardistena. Arilkatze omen dituzu Durangoko bogunearen dioenez. Nafarroan gero eta indarra handiago hartzen ari den energiaz eta jakin minez betetako artisten belaunaldi berriaren parte zara ere, ojo, eta kokatuta zauden lekuaren leku horrek zure soinu espazioan eragin handia duela ere aipatzen dute hemen, eta oro har pop ilun baten baitan zabiltzala. Lau lerroiek hartu ditute webgunetik pixkat zure aurkezpen txiki bat egiteko. Esan daitekenaz gain edo definizioetaz eta adjetibo ez aparte, zuretzako lehen bidaia hau, gaur ere kontzertu eder batekin nolabait izango zen geltoki berezi bat, bidaia berri honen aireratzea nola izaten ari da? Nola bizi dezu lehengoan ere aipatzen genuen beste sortzaile batekin lehen lerroan jartze hori naiz eta aspalditik ibili hontan? Egiarran desberdin bizitzen nahi naiz, zeren behineretzei tokatu lehen lerroan modu hontan egotea, eta batean sentitzen dut, arrazoi evidentea da dela jendeai pixket zure barrenak erakuste, baino egia da, eta gainean badut arazo bat dela igual pertsonan ez baldin bada hola trato arras hurbilekoan edo, baldin bagado bi edo 3 pertsona bakarrik, baino eszenatoki gainean batzutan aztenez gainera solasean, eta ja ez kantuetan bakarrik direla arras pertsonanak baizik, eta igual solasten azten izenean batzutan pentsatzen dut, ostiola, izara pila bat kontatzen zure bizian inguru, igual hau neurtu behar duzu. Ordu nahi da izaten pixkat prozesu bat, ez dakit, aski betia ikaskuntzaz niretako, eta baita ere aberasgarria, eta bai egia da sentitzen dutela, ez dakit nola erran bainon, badela fase berri bat edo, eta sinesten dut geroz eta gehiago nire buruan, eta aski erraroa da. Terapiak ere badu zer ikusi handia, baina... Hor, pervertitu xamarra dagoia da, askatasun eta askeitza, ez naiz oso zalea. Baino esan daiteke ere, norbere burua lehen lerroan jartze horrek ez, eta ez nabil hemen, bigarren lerroan gauden edo dauderi inor gutxietxi nahi, baino ez zaizuritzen ere lehen lerroan jartze horrek onerako eta txarrerako asko zere ariketa askeagoa bihurtzen duela proiektu musikala bakarrik ez, baino kasuntan bai, musikal hori ez, hau da lehenu aipatzen zenuen estenatokian, igual gehiegi kontatzen ari naiz, baino pasako zitzaizun ere, hau da feedback ona jasotzen dezunan orain, norbaitek zurekin konektatzen dunan ere, zuzenean konektatzen du erakusten ari zean gela horrekin, ez? Orduan, bi aldetarakoa da indar hori, ez? Ez zaizu iruditzen? Bai, egia da niretzat eszenatokiko posizionamendu guziek badutela zerbait honetik eta zerbait txarretik, eta honetik duena nire ustez dela batez ere zukerraten duzuna, zeren bai egia da honitzetan egon naizela musikari bezala bertze batzun proiektuetan jotzen edo pixkat esku bat botatzen, eta egia da faltan sumatu izan dutela, ostras, klaro, eske nik hau ere bai erran nahi nuke, baino klaro hau ezin dut egin, zeren mikrofono bat dut aurrean, baino ez da egin behar nukena, eta klaro, eske... Gaur koroak bakarrik tokatzen dira. Gaur koroak bakarrik tokatzen dira, baino gero erran nahi nuke ezakizer, eta ez? Eta egia da sumatu izan dudala faltan askatasun hori, baino aldi berean maite dut joan eta koroak ite ezakinon, edo piano jotze ezakinon, zeren, klaro, eskezu joaten zara egiten duzu eta ja bazazi. Orduan niko pila bat disfrutatzen dut, pila bat disfrutatzen dute gotea gordea, eta venga, hauin eta banai. Ez dakit nola esan, responsabilidade eza ez, baina responsabilidadea ez dakit malguagoa edo suabagoa izatea. Eta Durangoko azoka pixkat urtean behin ematen den plaza izan da ez, eta kontsumitzaile edo entzulekin, irakurlekin edo dena delakoarekin harreman zuzena, lagunekin ere bai eukitzeko astea izaten da. Zuk lehenengo lanean gaur bezalako edo aste hau bezalako, ez dakit, feedbackaren zain etzera egongo, baina importantea da zuretzako bestaldeak zer esango duen lan honen inguruan, edo jada osoa, betea, bukatua eta nola ez, arro sentiarazten zaitun gaiur, ez dakit, amaitu da prozesua eta orain datorrela,
edo bazea pertsona bat, edo sortzaile bat, ez dakit bestalde horri garrantzia ematen diona, zentzu honean diot, A ber, nire ustez gelitzen dela aski polita erratea, ez nila bete eta sentitzen naiz, porque nahi dudan egin dut, eta emaitzarekin ni bete eta sentitzen naiz. Bideaz gozatu behar da. Bai, eta egia da, eta hola sentitu nintzen ja diska nasi zen egunean, nazten hasi ginen egunean, eta diskaren grabaketaren prozesuan baita, bai sentitzen nuen, eta kantu konkretu batzukin gainera, lehen jarri duzu zure minarekin, adibidez bai sentitzen nuela, jazta. Honekin indezaket lasai lo, baino egia da, gero, behin fase hori pasata, nahi duzula eduki feedback bat jendearengan, onerako edo txarrerako, baino niretzat importantea da zerbait produzitzea jendeangan. Eta, klaro, gezurra izan entzen, errango manizu, ez, hoin dut niretako, eta niretako inbanu bakarrik enitzen hemen egongo. Neurritasun edo neurrikeri, zenbat gezur eta zenbat egi. Entzuntzen horren estudioan Peti eura batzen, zesan zen hola, jazta. Hau ere bai izan zen, jazta. Hau ere bai. Bai. Baina horrelako kantu asko daude. Jazta asko daude, ez? Bai. Ostras, baino, Peti etortzea izan zen eretako. Naiz fan, ni lehenago lotxatzen nintzen bera saludatzera eta dena. Eta gero ohartu nintzen, nire zakurra ekarri nula, bere lehengo etxetik, berak bazura nire zakurran ama eta naia, zakitzer. Beraz oso lotuta zeudetela. Bai, destino. Diskontan aipatu ditu Gartxotek, aipatu bestek aipatu dituzten tradizio eta abanguardia, aipatu dute iluntasuna. Bueno, diskontan gauza asko daude. Gauza oso anitzek, eta abanguardia eta tradizioaren artean ere nik asko topatu ditut 80 eta batez ere 2000ko hamarkadatik. Olaia arte musikaria da, musikari izan da, nik esan gorke batez ere teklista dela, piano jolea dela, baina gauza asko ere bada, ez dakit, edo abeslaria, edo beak nahi duena izan daiteke. Baina teklatuek pisu asko daukate diskonetan. Sintetizadorek, arpegiadorek, detune edo desafino giroan sortzen diran tekstura elektronikoek, hori guztia ere badu asko, eta hori akaso bada abanguardia ere, baina goroitzen du, ez, duela 2 hamarkada eskaseko joeretara, batzutan atzera gore joaten da, lizentzia asko hartu dituzu eta askatasuna aipatu du Gartxotek, ez dela gehiegi maite duen hitza, baina ez da git, zu aske xamar sentitu zara, esparru askotara jotzeko. Bai, erran bar da baita ere, hor Ander Unzaga dela sinteetan arras frikia den pertsona bat, eta ostras, indugolako match potente bat horretan, eta lagundu nau pila bat, ulertzen mobidetaz, pasatu dugu, nik uste dut denbora, ezakit, ez dut erranen denbora gehiengoa, baina bai denbora unitz pasatu dugu, soinuen bila, bere teklatu desberdinekin, planteatzen, hau hemendik bai, hau hemendik ez, eta blokeatu izan gara horrekin haunitz ere bai, baina egia da berak zerikusia haunitz badula horretan eta aski eskertuan nago horrekin. Aizu, Ander Unzaga teklatu eta sinteetan aipatu dugu, Erik Deza gitarretan, Joseba San Sebastian basuan, Josu Erbiti baterian, produkzioan, baita Adrian Mangado bera ere, Josuren estudiotan, eta zuk ere, badaki teklatu batzuk grabatu dituzula, edo eskua sartu duzula behintzat, ze zuk ere jotzen duzu, baina ez da gitorre utzi duzu ez, gainontzekoen esku desente behintzat diskoaren lana, naiz eta gero egontzaren gainean ere, ez da git. Bai, hor, karo, diska grabatu baino lehenagotik egon ginen egiten entsaioak denak elkarrekin, eta ez genuen hainbertze fokalizatu soinuakin batzutan, baina bertze batzutan bai, eta ikusten genuen bakotxak nontzun lekua eta nontzun igual ezakite, non ibiltzen altzen norre erosoen edo ez aportaz ezaken gehiago, eta egia da nik grabatu ditudan teklatuak, direla gehiago nik egingo zenituzkenak, bai, egingo nituzkenak baino gehiago egiten ditudanak normalean, pianoak ezakitzer, gero berak badakiko basuak ezakitzer, olako, baino gainerakoan bai delegatu dut, egia da, bai, bastante delegatu dut. Akustikak ere bai egin izan arren,
bueno, gainerako Eriki Bidal, osea, ez dakit, bai, gainean egonez baino, ez hainbertze. Kolaborazio asko ditu diskonek, disko aurreratu zigun B klasekoa kantatik abiatuta, bertan Olatz Salvador ahotsa entzun genuen, Petxi zerua gorri zorretan, badira bestelakoak, eta atentzia eman digu, bueno, kantu hau, Joseba Tapia, Leire Berasaluze, Kristina Arantzabe, euren, bueno, bide lagunera izan dakoa batzera, batez ere Leirerekin ere askotan egiten duzu topo, Joseba Tapia akordoi hartuta jarri duzu hemen, nik galdetu behar izan dio, Josebak trikiarekin egin du edo akordoiarekin, baina ez datu idazu akordoiarekin egin duela, eta kantu honetan ez dakitzen badagoen, nik batzutan jota baten kolore hartzen diot, beste batzuetan Mexikora eramaten hau. Ja, ez dakit zer egin nuen, zeren hau idatzi nuen, gaur ni trikitisa jotzen dut, eta hau egin nuen trikitisakin egun batez, eta erran nuen, klaro, eskerrango dio Josebari, rabatzeko, eta gero etorri zen Joseba, eta errantzean, akordeia eta trikitisat soinu handia eta txiki ekarritut. Eta ignaena. Eta ni, pues ez dakit Joseba, ez dakit eta soinu handiak inprobatuko dut. Eta klaro, eske, gaitu da maravilloso. Orduan, bueno, saiatu ginen soinu handiakin eta gitarra akustiko batekin zerbait egiten, eta egia da hartu badula kutsu, bueno, nasketa hori bai. Agitze derra, bestalde. Arras. Arraza ez da markatu. Saiatu naiz ba. Alperrik. Arras ederra? Arras. Baina, ala da ez da? Emaitzarekin gustora gatu zara, edo ez zara idespero zenuen? Batzutan, kantu honekin, ez da egin nola ditu behar digun? MJ, nera matxindako da Maria Jesus, bera. Eta nola den ere bai erdi J, pues MJ. Trikitixarekin jotzen da abesti mitikoa da, bai, Maria Jesus. Ni ere trikitila jana ez, ojo. Ni galderatxoa dakat, olai aria, eta hau ez diot ustet orain arte inorri galdetu, akaso bai, baina asko ari gea normalean disko aurkezten duen jendearekin, diskoaren nolakotasunaz, instrumentuak, estiloa, abanguardia, bla, esan manuen baino, ez, xetasun guztioiek. Interesgarria irutzen zait ala ere, nola definituko zenukezuk, diskoan agertze ez dan esaldi batekin, disko honekin nolakotasuna ez baizik eta zer eskaini nahi izan dezu. Adibide bat emango izut, ez galtzeko. Vale. Nik adibidez, nire azken lanarekin, eta hau ez dago letretan, denborarekin daukaten harreman komplikatuaz aritu naiz. Hori ez da esalditan agertzen, baina 34 urtenen bueltan pixkat, denboraren amildegia izan da zer hori. Eta gero nola izan dira 6 abesti, bere estiloan, zuk lehengo lepotikan burua diskonekin zer esan nahi zenuen? Lortu dudan indarra olaia txikia besarkatzen. Wow. Ojo, Bai. Ez que hau galdera ni nere burua izen, ze galdera ona, ez, baino galdera ona zen askotan nolakotasunaren inguruan aritzen gea, baino zer egin nahi genuen edo azten zaigu. Bibazu olaia nik lepo disfrutatu dut, buruari ere eman diot, eta jarraituzazu olaia gazte hori besarkatzen, eta horrelako lan oso eta potolo eder gehiago ekartzen dutun bideak, opazu, bibazu. Esker mila espazioaren gati baita ere. Espazioek beharrezkoek dira olaia, baina zuzenekoak ere bai, eta badatoz, gaur hementxe, Durangoko azokan, eskaini duzue kontzertu laburra, ez da gaizki etortzen bira baten aurretik, kanturik sendoenak eskaintzeko aukera ematen baitu, eta lanketa amaitzen eta fintzen jarraitzeko, baino badatoz kontzertu mordoa, plaza politak, hiriak, herriak, denetarik, Euskal Herritik barrena, eta pentsatzen dute zirrara puntu bat ere baduzula, ez, horren atarien. Bai, egia da arras urduri nagola eta badutalako instinto, bueno, nahiko, ez dakit, intrusibo bat, errateko, ostras, ez dut, nahi dut lasterkatera hemendik eta ez dut hemen egon nahi, baina beldurragatik da blokeatzen hauen zerbait. Orduan gogo handia dut, baina nik uste dut ere bai importantea dela erratea. Gogo handia dut, baina nago, izitua honekin ere bai, zeren bai eta respetu handia honeri. Kontzertu hauek izanen dire Janus Lesterrekin elkar banatuak, orduan nago aski gogotsu eta uste dut sendituko garela nahiko babestuak lagun artean menpin, zerbait bada.
Izango da napar power pixka bat, bira horretan, Bai. Nere burua aurkeztu nahi nuen telonero gisa horre izotza buskatzeko, baino... Ai, Janus, alu hau. Haupa, Janus, idolo. Amarrak dira ta mezu batek izozu egin Ez da egia ezin daiteke izan Zergatik jazta hori? Olaia? Kantu izan da aski sendagarria niretako, idatzi nuen aspaldiko lagun batek bere buruaz bertze egin ondotik, eta bueno, amesten nuen egunero berekin, eta kantu hau izan zen olako goitik botatzeko manera bat, hortik aste batzutara, eta geroztik enuen gehiago amestu berekin, egia da, beranduago amestu izan dutela baita ere, baino izan zen inflexio puntu handi bat, eta izan da aski, badakita nahiko maitikoa dela, baina nahiko terapeutikoa, zeren bastan bezalako bailara eta herri txikietan batez ere sentitzen dute, ala dela igual ez da ala, baina suizidioaz nahiko gutxi solasten da orokorrean, herri txikietan oraindik eta gutxiago pertsona bat gaztea delaik, eta uste dute kantu hau izan zela alako saretzeko arrazoi bat, eta horregatik betetzen hau pila bat eduki izanak talde bat hau egin nahi zuena, eta baita ere egon ziren ez dakit lagunak, gurasoak egon ziren jende klabe batzuk kantu honetan koroak grabatzen, eta hola egon zen Celestino trompeta grabatzen, berak ere bizi izan ditu olako esperientziak eta egoerak, eta orduan, klaro, haitu nola izen gelditzen, batean erren nuk. Klaro, eske jazta, hau behar nuen. Eta berari gustatzen zitzaizkion rantxerak pila bat, orduan horregatik erraten dut, egin nahiko niokela rantxera bat, baino izanen dela bertze batean, alaiago goten aldein zelaik. Osake, bixe. Agurtu horretik, Olaia, eskerrona eta gonbite bat, ze Durangoko zarataren, presaren eta goraberen artean egin dugu, hurbilketa bat disko honi, egin diogu, baina gure laborategian lasaiago gitarra hartuta, piano hartuta, gure pianoarekin, musikariren bat lagun, zu nahi duzun bezala, guk gonbitea jaurtita, hausteazken batean gurera etorri, eta orduan bai, hitzak goiti bera sakon aztertu eta diskoari zuku guztia ateratzeko, beraz, gonbitea botata, zuk esango diguzu bera. Noski baiet. Mila esker, gozatu bideontaz, gozatu diskoaz, benetan lan ederra egin duzu eta batez ere, bueno, gozatu osnarketa hau eta zuk esan duzu ez, terapiak lagundu duela diskoa egiten, diskoari izan dadila terapia. Mila esker haunitz. Hemengo bertzenyor. Joantze, gu kontrola ere arratsaleko 5:25 minutu eta bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Hemen txigara, esan da bezala Durangoko azokan, landako gunean, zuzenean zuekin, naiz irratian, eta gonbidatu gehiago eta protagonista gehiago izan berritugu gurekin segituan gu zuzenean, eta esango dugu, eurak ere nahiko zuzenean da biltzala Durangoko azoka honetan. Zu ez baten azalean idatziko ditugu gure izenak, azkenengo abuztu hartan bezala. Oiuka bestuko ditugu berriz, gaztiburen onenak, esan ozokoen gaur gauak, 24 ordu ditula. Ze sopelatik infernura, entzungo dira gure izenak, hemeretziko udara hartan bezala. Duela urtebete hemen, Durangoko azokan, zuen lagun Joseba Arrazkinek belarrira esan zigun, ezin da kontatu, baina eske ja dauzkau 30 fetxaia itxita, lotuta, baina ez kontatu, ez? Baina, bueno, ja aurreratu zigun sekulako urtea zetorrela. Eta esan eta egin ze orduan, zuen lehenengo Durangoko azoka zen, Marenekin egindako kolaborazioarekin maite mindu ginen, eta zuen sofa probatu genuen. Ostra, Beak eguatzi ditu gandik ezin ateate ibilitu handa. Egoteko asmorik, nork esan du bulego, it's not my cup of tea, begira honi. Ordutik 11 bizipen, erdian orain aturrari hasiera eman zenioten tabakaleran, sarrerak agortuta noski, nola ez? Gero, adibide batzuk ematearren, Legorreta, Biarritz, Logroño, Aia, Ondarru, Valentzia, Eganen bigarren urte hurrena ospatu zenuten, Min sarietarako izendapenak jaso, korrikan kilometrotxo batzuk egin, suzko erroberak aurkeztu, horrekin bideoklipa, EHZ-etan 5.000 pertsona saltoka jarri, Ni oitako bat. Bilbao EBK Laifen aditu, eta bereziena agian herriko plazan Andramaixetan, gero Tenperera bidaia, ura bere bidean, 10.000 entzuleren aurrean, eta bapatean dokumental bat, gure bizitzako lehen bira. Eta atalen artean, Irulegiko eskuari buruzko abesti bat. Eta ni ja isildu egingo naiz, ze hau dena ipatzearekin bakarrik ja nekatu naiz eta giharretako mina daukat. Baina urteko errepasoa egiteko eta Durangoko azokan ea zer moduz dabilen erantzuteko gurera gonbidatu dugu Xabi Arrieta. Haupa, atzaldeon. Arratsaldeon. Egiz esan, azken aldixen ez dixot burui beste buelta ematu denbora gutxi eukidet, eta ze errepaso polo egin dezun, Osea, nizten ez da kostiente inbeste gauzen ditugula. Hori izan bartzen lehenengo galdera, ea eginaz konturatzen zareten zertan ari zareten. Egiz esan batzuten bai da bestetan ez. Azkeneko urte hau zuk esan dezun bezala, bastanteko urte zorua izen da, 2008 oso zoru eta oso ederra aldi berin. Eta denbora gutxi eukideu benetan pasau segun hau dana gozatzeko, gozau lepo egin, baino ez da gehi, sofan eseri, lasai hon, zerbezat iriki da pentsago, hostia, atzo jonun hemen, aurreko aztin ez dakinun bestia, da zu ez den jotzun baleku, ozeanetan bai, ez da dukitzen denbora asko egiz esan. Aurreko urteko azoka izan zen zuen lehenengo azoka, hau bigarrena beraz, oso animo desberdinekin etorri zarete? Bai, egiz esan lehen gortin, gure lehenengo aldiz esan hemen geundena, eta apartea, azoka pandemiko bat izen zan, eta guk entzute ginen hemen zeuen artista nahi ez, oso azoka desberdin, arrarua izala izaten ez dakize, guretzako lehena zan, eta kriston ilusixo eta emozixukin bizi zen genuen. Egiz esan aurten gukin, ez da gehiun dienek aurre lehenko une da, eta ez dauketola zebat etxeko, baina gaur goize bintzez sonamen bat izen da, eta egiz esan nahi egok gezo guzta ezat. Osa, jende pili ez da gizetanok normal lasai itzen, arro da. Bai. Xabinik, gure bizitzako lehen bira izena jarri diozue, hemen aurkezten ari zeaten liburuxka barra DVD barra argazki sorta zea horri, eta bulegoren... Zea horri. Askauz asko dialako. Eta naiz eta bulegoren lehen bira izan, partaidak, eta nik zu ezagutzen zaitut gehien, horren zurekin itzengo, baina lehen aldiz bizi izan dituzue gauza asko, baina era berean ere, hau bada, ez dakit, bide baten
Ez dakit, amets sorta bat ere bai, hor bakoitzan bere mailan atzean eukiko zenituzten ilusio txikien gauzatze bat ere bai. Esaten ari nahi zena, lehen bira izan da, baina aspalditik zabiltza zu adibidez, musikaren munduan, eta aurten adibidez lehen aldiz zer sentitu dezu aurreko urtetan beste proiektu eta bidean sentitu ez dezuna. Lehen aldiz berez zer bizi izan dezu zuk pertsonalki, Zuk esan dezun bezala, bueno, ni 14 urtekin hasi nintzen kontzertu jotzen, oin dauzketo eta 8, pasoi urte batzuk, eta aurten bizi zenetela lehenengo aldiz da, hartzie furgoneti askotin, eta juti adibidez, Ordiziko plaza, oinak horretz dela, Bilboko abandoi barra, da jende pilez zuk lokalien diotzun abestisek kantatzen entzutia. Osa hori la hostia da, bai. Energia transmisio izugarria, ez? Zuen bizitzako lehen bira hau, Xabi, bada gauza askoren ondorio, bada jende askoren lanaren ondorio, baina akaso izan da zuen buruarengan izan duzuen konfiantza siniste ia patologiko baten ondorio, ez? Hau aterako dugu eta gertatuko da, eta sinistearen ondoriozko bira badala. Nik ustet, hortan badukela pixket, zekuk lehenengo epia ategen unegan, lehenengo singela, eta handik aztebeta ez, baina 3 astea pandemixet horri zan. Orduan, klaro, geneuzken beste 5 abestik grabaute, orduan basan gure burugin siniste dut, eta hau pixkenak ateatzen jutegea, bestela bertan geratzegea. Orduan, bai, nik ustet, gure kantukin sinistu dugu, gure proiektukin sinistu dugu, pentsatzen genuen peni merezizula, eta aurrean deu. Nik uste hor badaula horren zerbait, bai. Goiurik aipatu ditu azken urteko hainbat egoera eta mugarri. Nik gogoan dut beste bat, ia istripuz, gertatu dizaidan, Madrilen nengoen eta bapatean sare sozialetan ikusi nuen Gorka Santesteban lagun eta entzuleak bazuela, antxe bulego ikustera noa, ez dakit zer da, nola bulegota. Eta Tomas idatzi da, etorri aida, bila honekin neo, bai, gonbidapenako, zozingo juitzen, abitu aida. Hogei minutu lehenago, eta antxe topatu Madril gareto batean, Madrildarrak, azkoitarrak ere asko, herri eramantzen duten zuekin bertara, eta horre ere uste dut badagoela, ez, ingurukoen babesaren islada, ez, zuek zuen buruaren sinistu, baina izan dela, ez, gero konfiantza horri erantzun dion publiko bat, gertukoetatik hasita, eta pixkana zabaldu zoan dena, ez? Bai, egiz esan, aziratiken bulegokin, kantu katatzen hasi ninetik eukideu babes hori, eta bai, damen, gauz txikian ez esan, laun da familien babes haundixe eukideu, eta horri eskerrek hau gu gaur hemen, eta hortengo urte hau da naizeten de traia, laguntze hori oso berrezkue da, hori eukitzeko suerte haundixe eukideu, eta bai, horregabe ziurrenik gaur hemen ez ginen ongo, bai. Askotan ikusten dalako, eta ala bizigea, normalean sortzaileak, taldeek, artistak, joera geroz eta handiagoa dago barne itzaloiek erakusteko, baina esan nahi nuena da, normalean erakusleioan jarri hoi dugun guztia positiboa edo izan hoi da, baina askotan, eta hemen aipatu izan dugu programan, taldeen funtzionamenduaren atzean, jendeak ez daki ere esfortzua zemaiatakoa den, pentsatu nahi dendik ere bai, aurtengo urte ero honek, maila pertsonalean eragingo zizuela ere, ez dakit, lagun, familia, gurasotasun, eta beste tasun asko ere berrantolatu behar izango zenituzela, eta horrek ere batzutan jendeak ikuste ez duen moldaketa bat eskatzen du, baina zure kasuan taldeak ekarri dizkizun moldaketa guzti horiek, pentsatu nahi dut eskuzabalik hartu dituzuela, izan delako, espero etzen olatua ez dakit, baina tamaina behintzat bai, ez da? Bai, erabat. Osa, lehen gortin, Josebak irego ziren da esango zizun ez da gizema fetxa zeuskela itxike, baina guk ez euna pentsatzen zen, aurten, berrotamasei kontzertu jodeikeu, eta horre ekarriko zundana. Osa, gartxote esatuen bezala, ni nahiko eskuzabal hartu ditut, eta nahiko prest esango dut neola, baina bai, aldaketa desentekarri ditu, azken nizura jendi molda berdezu beti taldea, ez? Horke eskau ekeu taldik, jaten asko eskatzeu ematie taldik. Eta ordumak gauza asko alde jotzu, lan orduk, neskalaguneo, mutilaguneo, limeo, askoz denbora hori zote zabeakin, familise egine bai, launek, ni azkena, asko jo festa izin duen dela azte bete, eta nitxula ikusten nioen lau hile bete. Wow.
bai, pixkete... Gure leno parranda gehiagotan aurkitzen intuen. Bai, egiz esan gartxo da ni leno desentez gexek uste ginen. Bai. Eta hor, Xabi, hau ez da oso galdera glamurosoa, baina gustatzen zait. Aipatuko zenuke adibidez ere, pentsatu nahi, 180 haundi bat izango zela positiboa, ez? Bizitzaren aldaketa horretan. Nekeaz gain, somatu dezu adibidez horrelako aktibidade mailak, horrelako geldiezina den gurpil horretan aritzeak, zuri pertsonalki okuritzen zaizun negatiboki zertan eragin dizun, ez de dramatiko jarri nahi, baina interesgarria irutzen zait, psikologikoki ere, espero ez dan zerbait, exigentea dan zerbait, badu ere betidanik euki ditugun ilusio eta ametxoietatik, baina dena ere ez da, oro ez da urre, ojo, munduko esaldik onena, baina interesatzen zait zure aldetik jakitea, zer notatu dezu batzutan, honek, pixatzen du honek, ez dakit. Galdera interesante, de hecho, gustatez adolago zen ingurun itzeke, barra ez dela demora zengoz politxega. Bai. Denboria. Eta gora bizitza eta gora polita dana, baina interesgarria da ere, nik usteet hausnarketaren amaten gaituzten gauzeta zaritza, eta... Nik usteet, nahi gexena afekta egina, o gexena impacta egina denboria. Osa, nik leheno askoz denbora gexon nauen, nire gauze gehiago, oina askoz gutxixo bet. Eta gero horrek hartzeuna, lan ordu moldau erra, da horrek sortzen estres hori ez. Nik negatibuna, esango nuke, hori, azkenin, eguneko tala ordu dauzke, eta, porque, claro, bulego ez da kontzertu jotzi bakarrik. Gero de, mile bilera, mile historia. Bulegoko lanak. Bulegoko lanak, baina ez hobeto esan da. Eta, bai, horrek ekartzen, zea hori, pixket estres maila, eta horra naiz intentatzen hori aldan ondun eman. Eta elkarrizketa hasieran aipatzen genuen ere, askotan nuntzauden aste batzuk pasa arte bizi izan dezun zerbait hori, aste bat edo gehiago, baloratzeko ezintasun hori, ez bai gurpil hori, ez? Interesgarria da. Bai, oza, eske aurre bastin jogerun adibidez Asturiasen da eta Galizin da, eta gaur hemen gaude, eta orduan... Orduan guain txamponaren beste aldea galdetzagatik, ze negatiboa galdetu dugu, eta pixkat morbosotik aipatu ditudan urte hontako kontzertu edo gune guztietatik, zuretzat? Zein izan da, hola, gogokoena da bereziena? Nik bi dauzket, bi lateizu. Venga, ba. Vale. Lelena da Askotxiko plazia, dala txikitatien ikusi jutela 1000 kontzertu hor, da hori gartxote sinisteit hori egize dala. 1000 ez, baina nik 7 bat hola. Oseanak, eta gu horreotie eta plaziola ikustiak guretzako kristona izintzan, da besti Bilboko Abandibarrako kontzertu eta hemen gaude benetan. Gu ni pentsatzen beste taldea da izala jotzen, ni hor jotzen nahi nintzen bikertin. Atzian zein dago, ez da? Hori da. Bai. Haizu, Xabi, Durangoko azokan zentratuta zuen bulegoa, lehen urtean sofa batek markatu zuen, eta sofa hartatik ezin botata ibili zineten gartxot esaterako. Aurten bestelako, instalazioa egin duzue, baina bertan badago jendeak zuen gana hurbiltzeko apostu bera esango nuke. Lehen aipatu dugu jendearen babes hori, jendearen implikazioa, hor badauzkazue olkitxo batzuk, eta badaukazue pareta bat, non jendeak gehitu behar duen, ez? Zuen bizitzako, lehen bira, ura, eurentzat nola izan zen, eta bilatu duzu ez, hor jendearen parte hartzea nolako izango den. Bai, gaina, aurrekunea hemen atzon ginen estanda montatzen da hori galetezion jendik, aurten bulego ekarriko zuna zertzan, sofa bat, zertzan. Aurten bizke praktikuo jodeu, eta ekarri deuna, izan da panel bat, eta bertan, etortzen jendie gureanak azoitea, emate xoue rotula goio bat hartzeko aukeria, eta bertan dauke, aukeria esateko, biantzako kontzertu bat ikusio da guztau basako, espasako guztau, zeirik usagun bulegon, lehengo bira hau, eta bai. Horren inguran kezka nagusi badaukat. Atzo ikusi nun zuen reel bat, Tomasek, nola idazten zuen, eta rotula horrek egiten zuen, eta oskia latza sentitu nuen esan hauek izajoak hemen, bostegunetan oski hori bizitzen ibili behar badute. Goizin hasieran zarata hori atatzen zen rotula hori, baina onja asidie pixkerak aia gutxixo atatzen. Nik esan barro nigo, noiz edukidezuntzuk hastia joateko bulegoren estanera hori aztertzera? Reel bat ikusi nuela, Vale. Eta pentsatu nahi dut, ez dela gidatzen ninduan bitartean, baina ez dakite, buruan nun neukan ere ez dakit azken orduak topere biligarelako. Baina gurtu aurretik eta segituan gurekin Willis Dramondarrak izango ditugulako, galdetu behar dizugu honengatik. Amonaren lokantek kontatzen zituzten zorioneko herri baten istorioak.
aipatu Xabi Arrietak bulego ez dela bakarrik kontzertuak eskaintzea, ez da bakarrik ensaiatzea, da behin WhatsAppean ikustea, Tomas Lizarazu afanian da bilela, gora etorrita esanez, biharko kantua batera behar dut, bai egin behar dugu. Zautezio, bai. Eta egin, gero etorri dira, laudorioak, kritikak ere bai, denetarik sortu du kantu honek, baina akaso euskal musika gintzan errekorrak ere utxiko zituen. Errekorrana ez dakit, numeruk eta ez ditut behirau. Batez ere, kantua egiteko pasaren denborari dagokionez. Bai. Einaut Gaztainak ixe hilen ginen egun hortan. Nik lehenengo pertsona, hoi ikusi du eta lehenengo pertsona etorri zitzana burura. Einaut Gaztainak dixe ez du dizuen, uste du, bulego ez du nanek eso garra bau, behan bizixen, ez, baino. Tomen asuntoa dizentzan, holaxe sentiuzun behak, eskun histori hori eta, euskerin ingurun, maitasun zeba da sentitzeu behak, eta lehenutik euskerin ingurun kantatzeko gogu ezeuken, eskone gertentzun, eta oso inspiraute zeon egun hartan, abesti bat eintzun, eta al natural, erabak izan taldin, grabau eta atatzia, zeon bezala, eta holaxe izen da. Eta zu esan dezun bezala, egon die guztu oso jendia, eta guztu hori bai, baina hori dana bezala, azken nire. Ni uste naturala emerdala ez da, bate balimo gogue tema bat eta hola sentitzeulako, eta inberda, eta listo. Xabi Arrieta bulego taldeko kidea agurtu egingo dugu, eta guere pasako gara, arbel hortan zerbait jartzera. Ostona jarri barretik. Bai, eta behintzat gartxota aurten ez duzue, bertatik bota beharko, ez da insoltibiliko, antxe, sofan botata. Xabi, mila esker, ondo joan dadila azoka. Hori da. Indar asko, energia asko, ze beharko duzu, gaur lehenengo eguna da, eta dagoeneko, pilak pixkat beruntza direla nabari daiteke, eta oraindik lau egun falta dira, beraz, utzi horri. Hori da, eskerrik asko mene leku bat deitatigen, placer bat izen da, oso guztu naiz, eta animo lanin, da segi aurre ematen. Berdin, izan ondo! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta mendena bizi-bizi eta zuzenean, Xabi agurtzen dugun bezalaxe, beste Xabi ere agurtzen dugu, ongietorri amateko, segituan izango ditugu zuekin esan da bezala, Willis Dramoneko kideak, eta hemen ere badugu gartxot, pozpozik egoteko arrazoirik ze badakit, gartxoti asko gustatu zaiola disko. Amalo minutu izango ditugu segituan arratsaldeko 6etarako eta 14 minutu horiek baliatuko ditugu gozo gaurko lehenengo bigarren kafe hau, Durangoko azokako lehenengo aurtengo bigarren kafe hau amaitzeko. Hemen txezkagu parean Jurgi Ekiza eta Xanbide Gain, atxaldeon, eta eskerrik asko aldez aurretik nire gonbidapen espresari baietza emategatik. Hala ere, 7. diskoa aurkezten azokan, ez da lehen aldia, ez da dia azkena izan, eta denbora asko ez daukagunez, zuzen joango naiz galderetara. Hainbeste urteren ostean, eta ni zalea naiz, orduan oso subjektiboa nire iritzia, baina hala ere diskonetan ere berriz somatu dut Willis Drummonden, ez dakit nola esan, soinua, esentzia, espiritua, eta hori, azken urteetan sonikoki aldaketa asko eman dituen taldea izaki. Galdetu nahi nizuen zuentzako 7. diskonetan erronka zein izan da? Sonikoa izan da, gehiago izan da zuen arteko funtzionamentua, aldartea, gauzak egiteko modua, hau da, nola mantentzen du Willis Drummondek 7. disko batean bere buruarekiko erronka edo pizgarri hori? Zein izan da zuen kasuan? Erranduzun guzti hori. Dana. Ongi labur bildu duzu. Ez, gu beti gauza berdina errepikatzen dugu, disko bat kaleratzen dugularik, da diskoa dela taldearen momentoko argazki bat, ez? Eta hor, hola topatu gaitu. Gero bilatu duguna disko honetan,
grabatzeko metodoan bereziki, grabatu dugu zuzenean, lauak batera estudioan klaketarik gabe eta kaskorik gabe eta ampliak gelan, hori, momentuko energia hori nahi ginuela bildu eta gakotu disko batean, ez? Bai, Xanek aipatzen duen bezala, niri unean uneko argazkia izango da disko bakoitza, baina egia da urteak pasa direla, zentzu honan dio, baina sartu zeate, nire bai, lasa, asko ere, baina ala ere argazkian nabari dira ere lehen argazki hartako gauza batzuk nik ikusten ditut, aurtengo argazki honetan ere bai, eta hor espiritua da lehen hitza, sua, espiritua da lehen hitza ez, burura etorri zaena. Hor Willis Drummond definitzeko orduan, sua eta espiritua izango lirateke ezinbestekoak, eta urrengo argazkian ere horiek egongo dira, ez, egon behar dira, ez da? Bai, usut gure gauza dela ez dugula definiziorik bilatzen, edo hitzik ipintzea horren gainean, ez? Egiten dugu musika beti da, garenaren isla bat, garenaren irudiketa bat, eta garena ipintzen dugu hortan, musika da garena azaltzeko tresna bat, eta beraz normal da, diskaz zerbait egotea, zenta persona berdinak gira, normal da ere aldatzea, beharrez demorarekin ere zartzen girelako eta aldatzen girelako, eta hori baita bizitza, beraz. Nik oso naturala iruditzen zait, talde bereko disketan agertzea zerbait amankomuna eta zerbait diferentea. Bai, ados nago, eta hor energia zuzenekotara joango naiz, gainera leheno aipatu jazu gaur ere neke arpegia daukazue atzo aritu bazinaten, baina... Atzo horio sutan jarri mentzuten. Hori ere kontatu digute. Bueno, hotz egiten zuen dela ere, Ba jendea berotu zenuten, Bai, saiatu ginen. Baina horri heldu nahi nion pixkat ere bai, eta pandemia izan zen akaso zuen, ez dakite, erakusleio ere importantenetariko diren zuzeneko, energiaz betetako zuzeneko horiek ez edukitzeko tarte bat. Nola izan da pandemia oste hori, eta zuzenekoetan berriz energia hori bizitza progresiboa izan da, hasieratik bai zuek eta bai entzulea nabari dezue pandemia horretiko nahi eta gogorretan, gorago gaude, emozionatutagoa, kostatzen zaigu, hotz gaude, nolakoak dira pandemia osteko Esan duzu elektrikora bueltatzean, ez? Bai. Zuzenean, holtza eta holtza parean inorez maskarilla eta filan eserita, esan nahi dute normaltasunera bueltatze hori nola heldu diozu horri? Erraiteko gauza bat gu berriz hasi gira elektrikoan, musikari berri batekin, Willis Drummond berri batekin, dela Vincent Bestaven, Butibol, eta izan behar dugu ere, hartu dugu denbora bat, berriz ikasteko jotzen laukotean, eta bera ongi integratzeko elektrikorat ere, orduan, igual, ez zaigu kostatu, baina bai izan behar dugu oreka aurkitu, eta alako gauzak. Gero giroa bada kriston gogoa jendeak, dira kontzertuak sekuran baino gehiago, ez? Beti jotzen duzu eta berdenboran badituzu beste 5 edo 6, eta ongi, nire naiz painitzen hortaz, jende asko ekerratzen da, ez, nire nahiago dut zaitea 10 kontzertu, 2 baino, eta bada entzulegoa denentzat, eta ara, banatzen da. Nire uste jendeak kriston gogoarekin da, gu gogoa dugu ere, iduritzen zaitari garela ongi egiten lauak elgarrekin, Bekizu Willis Drummond beti izan gira 3, 4, 5, 3, 4, eta azkenean nire ustez laukotea du oberen funtzionatzen. Mementuz, nire ustez dugun formato hori oso potentea da, errango nuke, ara. Nola erran duzu objektibitate osoarekin, ez? Xan Jurgi, asko esan da diskonen inguruan, iraganeko soinuetara garamatzala, baduela 70-etik, baduela akaso 80-ko hamarkadako gauzetatik, aldi berean oso gaurko sonidoa duela, eta ziurrenik egia da. Ni bintzat ados nago analisi horrekin, nola lortzen da hori? Nola lortzen da egiazkotasun hori, iraganeko sonido hori, hain aktuala, hain gaur egunekoa bihurtza? Hortan datza uste dutia ekoiztearen lana, ez? Guk egin dugu grabatu disko zahar bat bezala, 70. hamarkada bezala zuzenean grabatu dugulako zuzenean eta oso momentuan. 70. hamarkadakoaren toke hori izango da gehiago gure influentziengatik eta beraz musikalki. Eta gero gauza modernoa bi
bi gauzetatik etortzen dela, alde batetik Johannes Buffen produkzioa, beraz Felixen Anaia, ekoiztu duena diska, eta berak badaukalako produkzio bat nahiko modernoa edo brillantea ez dakit nola esan duri, benan bai naiz eta jokeroa izan badura zabait berezia, eta gero oso garaikidea da, uste dut diskaren tematika eta letrak, ez? Eta hortan da ere diska bat oso 2022koa. Piskat, azokara bueltatuta, galdera oso evidentea da, baina zuek bezalako ja etorri luzea duen talde oso ezarri batentzako, aste hau zer da? Aste honetan egon beharra dago, aste honetan ez dagoena ez da, plazerez egoten da. Aste honetan plazerez zaudete, pixkat diagnostiko txiki bat zuen taldeak Durangoko azokan duen kokapena, edo nola sentiarazten zaituzte aste honek? Ba, nik eta uste dut denek oso ondo pasatzen dugula azokan. Batzutan jendeak erratzen da, pleinitzen da, benan gu ez. Baduzu puesto bat, jendea etortzen da, emaiten dizu dirua, eta gaiten du asko maite duela egiten duzuna. Ba, ez dakit, maite ez dutenak ez dira etortzen esatera. Hori eskertzen da ere. Ez, guretzat da luju bat da, eta ez dakit munduan baden beste tokirik nun zedeak oraindik saltzen diren. Eta jendeak erosten ditu soportatzeko eta laguntzeko eta borontate onarekin. Guretzat kristona da, gero urteekin ikasten dena da ez kriston paganda botatzea lehen egunean. Ez da ere, asteburua itxaiten dugu, baina hori ganduzula ibilbide luzeko taldeak girelako. Nire ustez luzu bat da, eta gero egiagan gu egoiten gira kokatuak gure puestoan, guretzat badu importantzia gu laukideak hori zaitea, egun guziz, publikoarekin hitz egiteko, eta guk saltzea diskoak harreman zuzena sortzeko, kontzertu ostean ere egiten da, baina ez gira lauak egoiten, hor bada denbora, eta aurten hartu dugu gainera, puesto pixka bat irekia, hola jendearekin argazkiak egiteko, hurbiltzeko, hitz egiteko, lasai. Niretzat da opari bat Durangoko azoka. Jurgi Xanek dion honen aritik, hemen badago militantzia ikaragarria. Berak esan du, ez dakit munduko beste toki batean oraindik saltzen diren CD-ak, liburuak, paperarekiko amodioa oraindik eduki dezakegu, baino CD-a bere horretan, soporte fisikoak, ez digu amodiorik sortzen, uste dut amodio horren atzean militantzia dagoela, ez babesa hutsa. Bai, da, sustengu manera bat, uste dut gero musika zaleak edo gehiago vinilora pasatu dela, eta guk ere viniloak egiten ditugu diskak orain eta, bai, CD-a erosteanik benetan da alde batetik sustengatzeko, eta beste alde batetik justuki horroitzapen bat eramateko etxera, horrek balio du bakarrik taldearekin topatzen bazira eta izen batzen badugu eta dena, besteraz ez dugu zentsurik dendara joatea CD bat erosi eta etxera sartu. Ideia da, konpartitzea momentu bat jendearekin eta horretzapen gisa edo jendea joaten da etxera CD batekin. Askotan horrela da. Eta gure publikoa gu bezalakoa da, ez du dirurik, orduan kotxe zaharrak dituzte eta oraindik CD-ak entzuten dituzte kotxean. Orduan, horrek ere laguntzen du. Nik, garbi daukat, nire kotxeak baino gehiago balio du etxean daukadan vinilo kolekzioak, eta ez dut ikaragarria, baina gehiago balio du. Uste dut hemen azokan hori nahiko ohikoa izango dela, ez? Hala ere, eta azken minutuetan murgiltzen ari gara, aipatzen ari ginen, ez? Soporte fisikoa, viniloa, diskoa. Honek akaso badu azokak Xan Jurgi beste doai bat. Disko kontzeptuan, disko luzean, kantuek osatzen duten unitate musikal logiko batengan oraindik sinisten dugula, akaso beste toki batzuetan, sinisten dena baino gehiago, azokak albidetzen du hemen egotea epe batekin, gaur egon formula asko daude, baina oraindik zerbaitek eramaten gaitu, lehen aipatu ditugu 70-ak, 80-ako hamarka da, diskoak egitera, ez? Eta hor norbere konbikzioa dago, baina akaso azokak ere badu bere aletxo hortan, ez? Igual bai. Zaila da, hori interesgarria da, baina egia da ez dutela nik aski pentsatu hortan, baina bai Euskal Herrian existitzen da oino, barkatu jurgitzen zaitut, existitzen da oino diskoaren, albomaren garantzia, badira taldeak, eta orain, gu baino modernoagoak direnak kaleratzen dutena kanta bat, bi bideo bat, eta kristona da, eta baute kristona rakasta, eta ongi egiten dute, eta lortzen dute, baina egia da, gu pixka bat old school garela eskola zaharrekoak, eta bai importantzia duela guretzat,
eta azokak laguntzen du ikusiz hainbeste bat direla salgai eta betiko taldeak hor direla ere haien disko berriak, tradizio bat bezala pixka bat, azokarako kaleratzen duzu disko berria. Ez dakit hola irango duen, baina mementuz egia da existitzen dela hori. Gero bada ere kontrasen historio bat ere beti, justuki diska horrela ditu genuen, ala ere kontrasen konzeptua azaltzeko eta uste dut gure, nire kasuan ere bada hori, artista bezala gogoa dut eta maite dut sortzea diska bat, pixkat pentsatzea zerbait osoa bezala, orokorra bezala eta gero kontsumatzaile bezala, nik denak bezala entzungo ditut kantak banaka eta oso gutitan entzungo dut diska bat osorik. Beraz, badakit ere badirera kontrasenak eta ez dakit behar bada parte bat ere pixkat romantismoa edo, romantismoak hon egiten aldu ere, eta beraz... Eta nik uste ere hori lotu ezakegula leheno, Laiari galdetzen genion zer eta nola horren artean, nolakotasunak aldatu dira, kontsumitzeko erak, euskarria bera, kontzertuak ere aldatu dira, duela 60 urterekin alderatuta, pentsatu nahi dut. Baino zer hori mantentzen da, ez? Hau da, zer egin nahi dezuen, eta alde mailan, zer mezu edo zer abesti sortu nahi, eta nik uste, azokak ere oasi bat denean, baduela Xanek aipatzen zuen old school erara bizi nahi dugunon hoientzat bada zer konsumitu, new school ere badago, asko ere, baina hemen, eta bide berri horiek, eta bada plaza bat non kontsumitzeko eta sortzeko era ezberdinak talka egiten duten, ez? Eta bueno, kontraesan iraun dezala, baizu. Durangoko azokan Willis Dramondarrak topatuko dituzue, denak antxe hizketarako argazkiak egiteko, eurekin egoteko, elkar bizitzak eta elkar ezagutzeak ere baduelako, Durangoko azokako ezaugarrien artean, akaso nabarmenena eta horri heldu egin behartzaio, Jurgixan mila esker benetan gurera hurbiltzeagatik, eta ikusiko dugu elkar azokati barrena, hementxe egun luzea dauzkagu, nik azpimarratuko nuke lerroburu bat, oso serioa, eta izan da, lehenengo egunean parranda ez da neurrizio. Mil esker. Eskerrik asko biloi. Aio. Gu ez gaude Estokolmen kantu honek dion bezalaxe, baina bai gaude Durangon eta Estokolmen kantuarekin agurtu ditugu bai Jorgi Ekiza eta baita Xanbide gain, eta bagoaz poliki azken txampan murgiltzen egin dugu lehena Durangotik, eskerrik asko bikote, eskerrik asko Goreti Oreja Mitxelenari, hortxe ikusentzunezkoan, kamararekin bueltaka, ibili dugu egun guztian zehar hemen lanean, eta eskerrik asko noski, hementxe lanean ari garen bitartean agurtu gaituzuen guztioi. Jende asko dabil sartu ateran, ezagun asko, eskerrak hartxot bizkarraz daukagun, bestela etzen zentratuko programa guztian, baina guri agur esateko ordua ere iristen ari zaigu gartxotun zain, mila esker. Plazerra, bikote, beti bezala. Egun hauetan Durangoko azokatik pasabiltza, pasa eta xeri, zarri kontatu, Vale, torriko naiz. Kafea o urrezko koloreakan kafea apardunakin. Hori da. Goiure Zeizarandia garbi geratu zaizu, Xanbide gainek esan duen, ezta? Ez, baina berak esan du beraiek veteranok direlako dakitela hori, nien naiz veteranoa, así que, gaur juerga. Ez dut kontatuko Goiuriren parranden inguruan, kontan itzakien hainbat gauza ez ditut kontatuko, eta ez da bigarren kafearekin lotura dutenak ere. Goiuri Zeizarandia deskantxatu, ze bihar lan asko daukagu, oraindik lan asko daukagu, gure sare sozialetan joango gea pilulatxoak gehitzen, protagonista guztien testigantzak ere laburrean badare bilditza zuen, eta gure esango dizuegu bihar agia da Iker Gurrutxaga eta Garazi Kastainorekin, goizeko 10:00 12:00 eta arratsaldean 4:00 6:00 hementsi izango gara. Bigarren kafean eskerrik asko horri izateagatik, bagoaz, bihar arte, aio! Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.